Bigo aldetik atzo, gaur ordea, hementxe gara Kabon Arauza itxasadarrean izango da estropada, Boiroko bandera izango da jokoan, eta goizean goiz giro aparta portuan. Naturak ere, egun zoragarria ekarri digu gaur Galizia alde honetara, eta ea kirol mailan ze gertatzen den. Bekaldetik oso estropada garrantzitsua, erabaki horra, San Juanentzat eta baita ere Tiranentzat. Dietako bat matematikoki bera joango da gaurko honetan, eta eguna ez da ez txantxetakoa, bi arraun elkartetako ordezkarientzat eta baita ere bi herrientzat. Gaur zirte osart, ezin da hutsik egin eta elkarrekin izango dira lehenengo txandan. Banderari begira, ikusiko dugu nolako erabakiak hartzen dituzten prestatzaileek eta zer gertatzen den uretan kontuan hartuz ostegunean Kontxarako sailkatze saioa izango dela. Atzo Urdaibai nagusitu zen eta lege honez gainera Moañako uretan ea gaur hemen zer gertatzen den eta nola azaltzen diren aurkariak. Eta ea zer dioen gure adituak, Ibon Gaztañazpi jaunak. Egunon, Ibon, ze moduz gara? Baita zuri ere, Mikel, oso ondo. Bueno, zer diozu gaurkoari begira? Lehenengo txanda, final garrantzitsu bat, bi arraun elkartentzat, Tiranentzat eta San Juanentzat, eta gero bestetik ohorezko txandan, bada mamia gaurko egun garrantzitsu honetan, ez? Hori da, pixka bat goitik hasita, lehenbizi ikusi egin behar, 14koak, atzo esan dakoa, entrenatzaileek egingo dituzte, ostegunekoari begira. Baina gaur, bandera badago, jokoan, eta hori oso tentagarria da beti. Beraz, ohorezko txandak, iruditzen zait, liga osoko maila izango duela. Eta betik, zirte dozarte esan duzu. Geisten denak ez da jetxiko gaur irabazten ez duelako, baizik, urte osoko lanaren ondorio izango da. Baina, eguna gaur da. Iruditzen zait, atzo, San Juanek bezala, Tiranek ere, ez zuela estropada onik egin, aukere izan baizuen, atzo bertan puntuak sartzeko. Behar bada, kalea, behar bada ez, San Juanek txarrago izan zuen, ea gaur, San Juandarrek horri nola mandioten buelta. Eta argi, San Juanek abantaila txikia, baino bere alde du. Eta hori oso garrantzitsua da. Kontuan hartuta gainera, Juan Mari Etxabek beldurra zion estropada ere honi. Gaur giroa, ona, ez dirudi, haizea altxako denik. Ura gorantz dela izango da estropada. Iruditzen zait, hau haizetokia da, baina gaur baino baldintza askoz ere txarragotan, hemen askotan izan garela. Ederki, berehala jarraituko dugu emanaldiarekin, orain beste protagonista batzuk ekarriko dizkigu, Sara Gandara lankideak eta hasteko noski lehen txandan izango diren bi aurkari gogor eta zorrotzak mailari eusteko gogoz. San Juan eta Tiran eta San Juan. Egunon eta aurrera, Sara. Egunon, Mikel, Ibon, ikusentzule, egia esan, gaurko estropada erabakigarria izango da, zeuek ondo aipatu bezala. Asko dute jokoan San Juanek eta Tiranek eta nor baino nor gehiago arituko dira gaur Boiroko uretan. Eta Tirango prestatzaia daukatemen alboan, Benji Vázquez da berari galdetuko diogu, atzoko maitzaren ondoren nola dagoen taldea. Benji, egunon, buenos días. Egunon, buenos días. Decía que cómo estáis después del maravilloso resultado de ayer. Bueno, maravilloso tampoco. El plan era haber metido a alguien en la tanda y no fuimos capaces. San Pedro y Caipo hicieron buena regata también. Y bueno, después tuvimos la suerte del punto extra de empatar con Cabo. Bien, el equipo sabemos que es la última jornada, llegamos vivos y hay que hacer lo mismo que ayer. O sea, luchar, hacer una buena regata y confiar en meter a alguien en el medio. Efectivamente, hay que meter a uno en medio porque el empate os valdría. Sí, el empate nos valdría al tener más victorias que ellos. ¿Y cómo estáis? ¿Cómo lo afrontáis? ¿Cómo os sentís? Bien, el equipo esta semana, que a priori debía ser de nerviosismo y más dura, yo pienso que lo llevamos muy bien, se entrenó muy bien, la gente está motivada, con garra y ganas, o sea que yo confío en que va a salir bien. Hoy es el día en el que no hay que fallar, es la última regata para vosotros, para 4 traineras. Tú has dicho no hay que fallar y no sé si esa presión es perjudicial o os beneficia. Bueno, yo creo que hemos tenido muchos días en los que no se podía fallar. De estar a 10 puntos hemos llegado a 1, hemos fallado el domingo pasado. Entonces, bueno, el equipo lleva tiempo viviendo esta situación, entonces yo creo que se ha llevado bien, que la gente está motivada y tiene concentración suficiente como para afrontar esta última batalla. ¿Y qué pasaría? Nos ponemos en el peor caso, ¿no? ¿Qué pasaría si no consiguierais arrebatarle ese puesto de playoff a San Juan? Bueno, evidentemente si no consiguiéramos, claro, descenderíamos, ¿no? Eso es lógico. Bien, a ver,
Era algo que sabíamos que podía pasar, de hecho, bueno, ya tenemos hablado que hayamos planteado siquiera no venir de este año por problemas de gente, ¿no? Al final completamos con algún descarte. Pienso que hicimos una temporada que dimos la cara en todo momento y que si bajamos, pues bajamos con la cabeza bien alta, ¿no? Habiendo luchado hasta el último día y orgullosos de eso. Juan Mari, egunon, urduritasunez beteriko eguna izango dela? Bai, guantxe ja 2 ordu eta erdi gatuko zaigu eta, bueno, uste bai ez. Uste, nervi handia egingo dira, ala gaude ja. Asko dago jokuan guretzako, bueno, eta tiranetzako ere bai noski, eta, bueno, saietuko, pues, bueno, lanak ondo egitea berriro, eta, a ber, playoffara iristegean, eta gero beste batalla bat, ez? Baina, bueno, helburua garbi egoi da, eta, bueno, nerviotasun puntua du bezala hilak egon ginak, eta, bueno, badago, nervio badago, eta gauza ondo da. Nola indozuelo, atzoko emaitzaren ostean? Bueno, ni partikularki neko lasai, ekipore bai, ez, neko lasai. Bagenekin atzo zer gertatuko zen kalitatatikan, eta, bueno, hori daka buruan, ez, gehiezin genuen egin, egia zen. Eta, bueno, gaurko indarrak albalima pixat freskatu eta burua garbitu, eta gaur beste borroka handi bat, ez, ni uste. Gaur beste, ez dago, difentzidikan, osuerti dakagun kaletan, eta hori, puntu balio dugu, bueno, behi gutxinez puntu bat hartzea hori motea, pues, gai zerdi, eta borrokatzea. Egun erabakigarria izango da zalantzari gabe, gaur ezagutuko dugu dena, beko aldeari dagokionez bai behintzat, baina kontua da, 2 puntuko aldea zeuen alde dagoela, Ba, egur alde dago, bakigu, garbi dago. Pasau, azkana jontan, pues, ez dakagu betiko eskusa berdina o lo que sea, ez gai azmatzen azkeneko estropa batzutan gure erruz, eta beste batzu kalen gatik, ez. Eta hori dakagu, ez. Nerviotasun puntuek talde gaztea ilusionatua, eta, bueno, dena horrek daka, ez. Esperientzia faltia badago, hori du ezago, garbi dago, estropa gutxi egin dozte jende asko, baina, bueno, inimer da, situazioak probatu inberdia, eta, bueno, aurrera begiratu ez, pues, ondo torko zaigu, ez. Helburua da playoffeko 5 horri eustea, baina lortzen ez baduzue, jakina, jaitxiera, baina bestela zer gertatuko litzateke? Bueno, seria urrengo ordutatik aurrera pensatuko bezala, ez. Zer gertatukoen, bueno, momentuz aurreko bestia oso gogorra, ez. Egunak aurrera, pues, bueno, situazioa, ez genuen situazio bat etortzen geha. Tempora ziren bai izaleke gaintikan, garbi genukala, hor genula borrokoi, tiranekin, kaiku, beste talde mat. Zate genuen beti, baina, bueno, azkenen gu izan du geha, tiranekin, eta bueno, geho zer gertatukoen, pues, bueno, ni uste geho lana izango diela. Oain gozmini pezu itzegin ez gut ziretik bat ez arrolaiak ze gertatuko zen geoko, baina, bueno, bakigu, beti mina, bueno, bajoi bada, eta inorrez dugu nahi. Dena goia nahi dugu egon, eta helburu hori da. Goia nolazpatek heltzea, eta dotor urteko, bueno, prestatze berriz alde albalima palago hobiago, eta lasai zubiliz. Juan Mari, eta sorterik onena ia bukatutakoan, txamponaren alde hori da, atsegina tokatu zaizuen, mila esker. Bale, zuri, mila esker. Bueno, ba, hotxe Juan Mari Etxabe San Juan Darren prestatzailearen hitzak eta esandakoa gaur dena erabakiko da. Protagonisten hitzak izan dira, eta bien bitartean, bai Armailan, bai Kaian, nolabait eztabaidagai eta izpide, atzo, bukaerako berdinketa hori, ezta? Galiziako 2 ontzien artean, Tiran eta Kaboren artean. Baina, teknologia hor dago, epailek teknologia erabiliz, orain munduko txapelketan, eta orain Espainiako ligan futbolean barrarekin egingo den bezala. Teknologiak ez ditu utxera bidaltzen nolabait eztabaidarako bideoiek, baizik eta mugatu egiten ditu, eta argibide asko ematen ditu, eta hori atzo gertatu zen, gaur beste jardunaldi bat, eta gaur 2 puntuko errentarekin ekingo dio San Juanek, eta hori eutxi behar dio, Ibon? Hori da, eta San Juanek pentsatu behar du, Etxabek atzo esan da bezala, bueno, atzo, zerra sartuko ze estropa da zuten, kalea okerrago zutela, Tiran ez zuten ondoko kalea, Ziabo hartu eta estropatik kanpo geratu ziren, eta gaur, bueno, Tiran ere ez dute ondoan izango, gaur dute eguna eta 31 eskutik daukat. Hor dago zelkapena bekaldean, Tiraneko 34, San Juaneko 36, berdinketa balego, Tiranen aldeko izango litzateke, horrek esan nahi izango luke, gaur Tiranek gainditu egingo lukela San Juan, eta orain momentuan 7 eta 9 doa lehia hori, Galiziarrekin horrela 10 joango litzateke. Baina, altxorra, urrezko altxorra,
oraindik San Juan darrena da, eta eutsi egin behar diote, hori izan behar da, haien erronka gaurkoan. Goitik, Urde Ibaik atzo kolpe eman zuen, 14 puntuko errenta orain Bermeotarrek Hondarribiari, eta bigarren posturako dago burruka Hondarribia eta Zierbenaren artean, 3 puntu Gipuzkoaren alde, baina Zierbena hortxe dute ate joka, Orio laugarren tokian da, eta hauek horrezko txandan izango dira leian. Bueno, az gaitezen orain kale zozketak emandakoarekin, lehenengo txanda honetan lehen kaletik Tiran arituko da, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik San Juan, laugarrenetik San Pedro. Eta zerezana, nire iruditzen zait, San Pedrok eta batez ere Kaikuk izango du. Dudaria. Zergatikan, gaur Kaikuren 14koa pixka bat aztertuta, kuadrilla berri badelako, lehiatzera aterako dira, noski, baina estropadarik gutxien jokatu duen Rotazioak eginda eta aldaketak mutil gazteak, eta, bueno, azkeneko Kaikuk horrelako moduko kuadrilla atera zuenean, zarautzen, azkena egin zuen, eta hor zerezana izango da. Eta, Mikel, bestea, haizea une honetan alde izango dute, eta korrontea... Bandera txuria, Erne. Gurutza duta daude, haizea eta korrontea. Orain, haizea alde, korrontea kontra. Bai, badoaz dena. Hasi da txanda, gogoratu Cabo da Cruzeko portuan gaude, herria Boiroko 28 garren bandera jokoan, Arusa itxasadarrean. Eta egia esan, broma gutxi hemen, iadanik ikusten dugu, Kaiku 2 segunduko galerarekin GPS-ak markatzen diguna hori da, San Pedro estoparadaren buruan, Tiran eta San Juan eta Tiran parean. Garba da, egokia da pixka bat asentatzea ontziak, gutxienez minutu terdi, 2 minutu betetzea, minutu terdi inguruan, ateratzeko. Biziko palanzalia kaskar bat edo soiko izaten da, eta hemen Tiranek 2 aldaketa egin ditu, Benji Bazkezen, bihar estriborrean, Manuel García sartu hirugarren trostan, eta espaldan, Daniel Santiago, Roberto Carlos Costas, eta Jose Manuel Boubeta, atera ditu, beraz, aldaketa gutxi egin ditu, gaur Benji Bazkezen. Normalean, baina gutxiak. Begira San Juan, momentu honetan estropadaren buruan, segundo bat San Pedrori, Tirani 2, Kaiku 3. Hasiera behintzat, oso egokia San Juan darrentzat, ondo bideratuta, lehen minutuko lan hori bo. Eta garrantzitsua da, badakigu San Juanek irtera honak egiten dituela, askotan erori dela gero bigarren dutxan, baina estropadari ondo ekitea, egun funtsezko honetan, bere biziko garrantzia du horrek. Kaiku ikusten dugu, eta Kaikuk 3 aldaketa egin ditu, espaldan, baborrean, Solaiman Rau eta estriborrean Peñat Moreno sartu ditu, baborranketik berriz Inigo Pelaio eta beste Carlos Rodríguez, Eneko Zabala, Álvaro Crespo, kanpoan geratu direnak, beraz, kuadrilla ez da, atzokoa baino indartsuagoa ez da. San Pedro eta San Juan estropadaren buruan, Tiran 2 segundura. Eta patroia, Mikel. Pelio García de Andoin. Atzo Karpintero izan genuen. Pelio García de Andion. Hemen San Juan. Eta San Juanek atzoko 14ko opera eta gaur 8 zarautzen zarauzko estropadan emaitza inona lortu zuen. Kuadrilla ontziratu du etxan. Patroian deriri arte. Askotan Orma Zabal da. Azken egun hauetan, bai zarautzen, baita hemen ere, Iriarteri eman dio ardura. 3. estropada, erraskan, Txabe kuadrilla errepikatzen duen. Irtera ona, San Juan. San Pedro buru hartu du, baina San Juanek aurkari nagusia atzetik du. San Juanek hori eginda, nahikoa du. San Pedro aurretik dala, ondo, Tiran utzi behar du atzetik. Eta gehienez, postu bat galdu haiekiko. Baina, hau da, beraientzat baldintzarik onena, aurkaria atzetik eramatea. Eta aldela, momentunak orain bezala luzatu. 2 segundo, 3 hobea, eta segi horretan. San Pedroren, 14koari dagokionez, 5 aldaketa egin ditu, Mikel Arostegik, eta sekula atera ez duen, kuadrilla atera du, era bat ere, osteguneko estropadari begira, estriborrean 3. tozan Inigo Loiz, 5. Urko Kortajarena, estribor espaldan, Josu Peristain, ari dira arraunean. Atzo ez bezala, eta baborrean, Asier Carvalho da veteranoak, atzo atxeden eguna izan zuen, 4. tostan da, eta espaldan berriz, Xavier Ostolaza. 3. da 4. kaletik, ongi, San Pedro eta San Juan. Eta Kaiku orain errekuperatu da, eta Tiran asko sufritzen, Igo.
eta estropada haien kontra doa. Haien badakite, minutuak aurrera doazen neurrian, ez baldin badira gai. San Juani, tarte ba, jateko, orain une honetan traineru bat atzetik dira, izugarrizko presio izango dute, eta arraunketa mantentzea, iezko izango da. Oso zaila izango da, eta tiranen aurka, beste kontua, kalei dagoki, eta halako tokietan oraindik ere, zalantzak gehiagorekin, baina hemen lehenbiziko kalea inork ez du nahi izaten. Gaur ere galdezka bat eta besteari, erdikoak eta izan ezkero, hirugarren. Eta beti ere, joera, hobe izaten da kanpoko kaleen alderago, eta gainera, ura gora dator, lehenbiziko zioaboga hartzen duenean, hor, nolabait, ubidea, korrontelekuak, hirugarren da laugarren kaleak gehiago hartzen ditu, eta hortik, hobeto etorri daitezken nik uste dut, San Pedro eta San Juan, Kaiku eta Tiran baino. Baina argi Tiran ikusi dugu, aurten, bigarren luze, eta hirugarren luze, onak egiten. Ea ba. Argi ziabogak, Haizea, euneko abiadura, kilometroak, orduko, 12, 13, hortxe dabil. San Pedro, San Juan. 4:47 San Pedro aurretik, eta San Juan Tiran baino lehen. Buelta eman, Tiran eta Kaiku oso parekaturi. Eta orain ez, ziagoako irterak. Eta orain, haizea kontra, eta korronte alde. Arraunerako baldintzarik txarrenak. Gogorrenak esan nahi du, Haizea kontra, korronte alde. Ikeragarri gogorra egiten da, luzea, baldintza hauetan. Korrontea palaren kontra joaten da, eta gero gainean ere, haizea kontra izango baitute. Bueno, maniobra errepikatuta hortxe, San Pedro irteeran ja San Juan baino lehen, 4:47 epaimetik San Pedrorentzat, San Juanentzat 4:49, 4:51 Kaikuk, Tiranek 4:53. Baina estropada iztutu eginda, San Juan eta Tiranen artean segundutxo bat, eta San Juan darrek baldintzak gogortzen direnean hortxe sufritu izan dute, ea gaur gai diren hortzak iztutu eta jarraitzeko, ezta? Hor dago lehia, hor dago burruka. Hori da. Askotan ikusi dugu, Tiran denbora galtzea lehenbiziko luzean, eta orain pixkanaka, astea pixkat Galiziarren beti gorako hori. Baina momentuz heltzen, San Juan. Hemen, gugo den Kaimutur honek gero, babes pixka bat ere egin dezake. Hau izango da, Mikel, hau eta beste bakarren bat, Otnarrukoa eta bar, entrenatzaileentzat eta interpretatzeko estropada ere murik bihurrinetako bat. Eta hortik, aste honetan Etxabek, Euskal Telebistari esan dion. Bildurra bereziki leku honi ziola. Oin beste faktore dira hemen. Azken urteetan gainera, osaitze bolala indartsuak izan ditugu hemen, eta batio asko dituzten horiek, tripulazio indartsuek hemen errentatxoa izan dute. Hala ere, atzo, benetan diferentzia handia izan zen kalen artean, eta atzo San Juanek kaskarrena izan zuen lanerako. Ea gaur gauza nola doazen. Momentu honetan berriz ikusten duzue, Kaiku pixka bat atzera, San Pedrok ontzi bateko errenta, eta San Juanek hortzak estutu eta eutxi egin behar dira. Gauza dauden bezala, nahiko egoki daude San Juan darretzak. Eta Tirani eutxi ezin badio, Kaikuri, borrokan da. San Juan darren, unek kritikoan ikusten dut estropada gehienetan, orain txasi da. 8. minutu, batez ere ziaboga eta gero, hor eutxi behar diote. Ali izan ezkero noski, hemendik erreza da esatea. Baina hor nekea azten da. Mutilloien gorputzaldia, atzokoaren ostean, hotelera joan, bueltak eman, eta naiz eta esperientzia hondiko entrenatzailea duten, klubeko arduradunak hortxe dituzte danak, babesteko, laguntzeko, baina ibilbide luzeko jende gehiegi ere ez dago hor, eta horrelako egunetan burua hotz mantendu behar da, eta zure 80 gora jardun behar zara, Ibon. Hori da, hor Carlos Mendizabal eta David Sainz, ibilbide luzeko biarraunari, ia bakarrak esango nuke, gehiago badira, Hartzailuz, Rial, Arraraz, da, Josebarekin da habilitakoa, baina gehiegi ez. Eta gero askotan, buruak nahi izaten du, baina gorputzak ez. Taitu egiten da. Lotu, nekatu eta lotu. Hori da. Gero domino efektua ere gertatzen da. Askotan treneruan, bakarkakoan, baina treneruan, bat erortzen azten bada, arek egiten ez duena, bestaren lanari erantzi egiten zaio. Eta hor dunazten da, bat erori bestea, eta azkenean osota erortzen. Baina oraindik bizirik daude, bizirik dauden bai. Orain behar bada, Kaimuturran, inguru honetan, Tiranek
babes pixka bat topa dezak. Bai, izan daitezke, ez dakit, 80 metro, baliz aurretik, eta beste horren beste maniobra egin eta gero, Begira nondik sartzen dena izan. Geziek markatzen duten alde horretatik. Eta 2 segundu, estropada erdia, ondo doa San Juan darrentza. Orain tirani bat, Kaiku atzetik da. Gaur ere gidoilaria bihurri da Bilba, Oso. Kaiku hortxe honetan azkena. Eta San Pedro poliki, tartea zabaltzen joan da. Kontua da San Juan eta Tiranen artean segundu bakarra dagoela. Eta honetxek jarriko ditu danak urduri eta keskati. Ea ziaboa, aizea kontra daukate. Ez pixka bat zabaldu egin beharko dute, gero aizeak botako bai ditu balizaren gainera. Kaiku garbi ontzi bat atzetik. Bai. Bueno, San Pedro hasi da maniobra egiten. Lan erditan, Libi aurretik. Gaur ere barruan da, Guadalajarako semea. Medina. Estreñekoz, 3 urtez bigarren ontzian aritu eta gero. Eta historia polita du mutila. Gero gogoratuko du. 9:40 San Pedrok, 9:40 San Juanek, Tiranek 9:56, Kaikuk 9:49. Eta maniobra ostean, San Juanek eusten dio bere errentatxoari. Segundo bat Tirani, eta Kaiku atzean geratzen, maniobran 8 eta irteeran orain 10 galera. Oso garrantzitsu hori, Bere biziko garrantzia du orain Kaiku atzean geratzea. Ea orain 3. luzean. Hemen maniobra berriz errepikatuta. Tiranena iruditu zait azkarrena. Bai. San Juan pixka zabaldu egin da. Bai. Eta parean orain, San Juan eta Tiran eta San Juan. San Pedrok 2 traineru, San Juani eta Tirani, eta Kaiku 10 segunduko atzerapenarekin da. Bueno, orain hortzak estutu eta ez dago beste biderik 3. luzea, oraindik ia estropada erdia falta da, eta Pasaialdeko gazteek, arroxek eman behar diote dena, San Pedro nabarmen aurreratua da, Kaiku erori da, eta San Juan darrek burua hotz eta une batez Tiranen branka aurretik ikusten badute ere, segi eta eutxi, eutxi. Hori da, gero atzo bezala, inortartean zahartu ez da din, nekea etortzen denerako, hor ez dakit nik estrategia ditu, nola ditu, burua, pentsatu beharrote estropada 3. luzean bukatzen dela. Eskotan esan, han bukatu, ea non gaudenan, han bukatzen dek orain estropada. Gero, indarrak nonbaitetik aterako dizkiau, hori pentsatu behar dute orain. Bai, eta lehen aipatzen hasi gara ibon Javier Medinaren kasua, entrenatzaileentzat denboraldian zehar, klubean lan asko egindako jendearentzat eta horrelako egunetan estropada bat ematea, ohiture izaten da. Eta are eta gehiago mutil honen kasuan, Guadalajaran jaiotakoa, itsas ikasketak egitera etorri, Pasaialdera, eta hurbildu, interesatu eta hurbildu Arraun Elkartera. Eta 3 denboraldi egin 2. ontzian, eta orain Arostegik aukera eman dio, goi mailako ligan, Euskolabel ligan deburtari izateko asteburu honetan. Hori da, batetik mutilaren urte osoko lana saritzeko, bestea trenerua freskatzeko, eta ez ezaguna ez du, mutil honi, orain, denboraldi bukaeran estropada bat jokatzak, urren urterako ere, motivazio, keigarri bat emango dio zalantzarik gabe. Esateko askotan izaten dira, estropadak egin ez dizkiat jokatu, zalantzak, beste urte bat segi ez, hori entrenatzaileek kakotxarteko malizia guztiarekin egiten dute. Bueno, orain estropada mer, mutila motibatzeko eta... Zerbait ikusiko zuen hor, mutilaren jarrera, indarra, zerbait ikusiko zuen Arostegik aukera emateko. Ez dira, denak heltzen, teka emailan estropada jokatzera. Bueno, San Juan eta Tiran eta San Juan. Kaiku atzean, begira, hortxe doa, San Pedro aurretik, 6 segundura gaur hilalabiziari diren biak, eta Kaiku urruti. Egoera ez da txarra San Juanentzat. Gainera, atzo ez bezala... Tarteka GPS-ak ematen duena San Juanen alde adierazten. Hori da, eta gainera San Juan eta Tiranen artean, segundo bakarra, ez atzo bezala. Horreta arte zabal bat, beste treneru bat sartzeko ere tartean, aukera murriztu egiten da horrela. Bai, arazoa dituzunean beti
sortzen dira gero oraindik gorabera ipagarriagoak, eta atzo kale zozketak benetan kalte handia egin zion San Juan, izan ere lehenengo luzean hainbeste moldatu ziren Ziabogan, ez zuten asmatu, eta gero sufrikario bat izan zen estropada hientzat. Eta noski, eraso bizian joango dira, Galiziarrak, Pentsa. tirangoak. Haientzat ez da nahikoa San Juanen aurretik segundutxo bateko errentarekin sartzea. Behar dute errenta gehiago, hor tartean gero beste kuarrilaren bat kokada din, ez? Eta San Juanen nekearekin eta ari gara, baina pentsatu, tiraneko mutilak nola doazen, eta atzo eguna ongi atreetzaien, baina otzait iruditzen atzo tiranek estropada onegi egin zuenik, San Juanek gaur sortzi zarautzen bere momentua aprobetxatu zuen bezala, iruditzen zait, tiranen momentua atzo izan zela. Bigarren Ziabogan, hortxe bai ziren, San Juan atzera, Kaiku eta San Pedro gertu, eta ez ziren gai izan, egin behartzen egunean, atzo, egorari buelta emateko. Ea ba, maniobra oso garrantzitsu izango da. Maniobra egin da gero aurretik irtetzen denak izango du abantaila. San Juanek eutxi egin dio, hirugarren luzeari. Eutxi egin dio. Eta garrantzitsua, Kaiku atzean utzi ganera. 7 segunduko errentarekin ekingo dio San Pedrok, eta San Juanek 10 bat edo jota 2 segundo, Ea ba, 14 eta 49 San Pedrorentzat. Ziabogak. Paris Xamarrean irtengo dira, San Juan eta Tiran. Niri orain ere tiranena azkarragoa iruditu zen, San Juanena baina. Eta orain Kaiku 15 segundura. Ea maniobra ostean. Parean dira Tiran eta San Juan, 7 segunduko atzerapenarekin. Kaiku 14. Kaiku oso urruti, bon. Bai. Egoera ez da txarra San Juanentzat. Tiranen atzetik geratuta ere, Kaiku atzera, eta bi traineruen artean, diferentzia oso txikia baita. Litekena da gainera, urrengo txandeetan, haizeak gora egitea, eta baldintza pixka bat gogorxeagotan aritzea, eta hori lehen txandako hauen mesedetarako izan daiteke, Ibon. Hori da. Beira ez du ingo haizeak, ez zait iruditzen, ordu gara iontan, gogora dezagun, 11etan, izan dela, 11ak inguruan izan dela, zera? Hamar gutxi. 10 gutxi. Koefiziente altuak gaur da, ilargi... 84, korronteak izango dira, ederrazkoak. Beti izaten digute, itxasadarrean, bateak ikusten ditugunean, muskuilioentzat prestatutako aztegi horiek, eta hor nolabait horiek babeslekuan kokatzen saiatzen direla arrantzaleak. Bai, jauna. Eta hori erne, horrek asko markatzen duela, korronte tokia zein den itxasadarrean. Baina hain berezia dira, hemen estropaderemoak. Begira orain lehenengo aldiz, estropadan, 16. minutuan, Tiranen branka San Juanen aurretik. Eta beste joerak bakarrik, ez baitakigu traineru bakoitza nola doan, Badirudi, lehenbiziko 3. luzean, 3., 4. kaletik azkarrago joan direla, gero etortzean, okerrago datu zela, zain dezagun hori, 2. eta 3. txandari begira. Kaiku oso urruti, begira San Juanek, Kaikuri 8 segundo, eta une honetan, begira nola zaintzen duen Riosek, Tirango patroiak, aurrera begiratu, eta hor da San Juan, eta hortxe. Horain Tiranek San Pedro harrapatu beharko luke. Eta horiek ere urruti daude ba? Oso urruti, oso urruti. 2 minutu terdi falta. Egoera ez da txarra San Juanentzat. Gero sufritu beharko dute, beste txandak ikusten horrela bukatuko balitz. Begira, 2 segundo, Tirane San Juani orain. Hor eutxi San Juan, hor dago. Kaiku erori da, Bai, urruti. Kaiku osotara erori da. Tirango mutilak, veteranoagoak, ofizio hobeto ezagutzen dutenak, haue badakite, bukaera honetan, azken metrotan gainera, babesgunetxo hori ere badutela, naiz eta orain, haize ufada ondiegirik ez dugun, 10 bueltan dugu, 10 kilometroko abiaduran. Denak ere, estriborraren bila, San Pedro estriborrera dator, baina San Juan, kalea mantendu edo egin duena oso gutxi egin du. Kaiku bai estriborrera, eta nabarmen Tiran, iritsi 0 kalearen bila etorri dena Tiran. Bueno, Tiranek jandizkio, 2 segundu gure batez, baina San Juan hor dabil.
eusten, burrukan, ikusten dugu patroia, informazioa entzuten baita ere. Eta segi. Beste estropada bat egiten ari da San Juan gaur, Ez du kolorerik atzokoarekin antzen bat. Gaur sortzikoak kenduta. Beste San Juan bat. Lehiakor, alduen ematen. Bai. Eta kale artean, seguru gaur, diferentzi txikiren bat izango da, baina ez atzokoaren pareko. Atzokorik ez, atzo txarrenetik joan zen. Eta nioen, gaur Zarauzko estropada kenduta, askotan ikusi dugola. Tiranek aurre hartu bigarren luzean da erortzen San Juan. Gaur ez. Begira izea gora orain. Hamazazpiko boladatxoa. Orain babesa Tiranek. Tiranek orain trainerua. Baina San Pedro 5 segunduko errenta du. Eta hemen ez dago baga luzerik hori aprobetxatu eta balizetara jontzia ziztu bizian eramateko. San Pedro eutxiko dio, segunduren bat galtzen badu ere. Orain harrapatuko du, azkeneko 80 metroan, babesa Tiranek. San Pedroren zatxan da, Tiran bigarren, San Juan hirugarren da Kaiko azken tokia. Txampan, 2 segundura hurbildu da, une batez San Juan, bai San Pedro, 19:49, bai Tiran bigarren, eta orain San Juan, ontzitxo bat, 3 segundu inguru, bi traineruen artean. Diferentzia ez dute hain handia hartu. 20:04 Tiranentzat bigarren, San Juanek 20:06, 2 segundu eta 20 eunen gutxi gora bera. Kaiku orantxe helmugan 22 segunduko atzerapenarekin. Kaikuk gaur irudirik apalena, aldaketak egin ditu. Jose Luis Kortak eta helmugan 20 eta 22. San Pedro nagusi, 19 eta 49, behin-behineko denbora, 4 segundura Tiran, 6 pasatxora San Juan, eta 22 luze, ia 23 Kalkuk gaur galdutakoak. Eta Zara Gandara lankidea, berehala San Juan daren ordezkariarekin, Urtiz Berea jaunarekin. Hementxe gaude bai, San Juan darren ordezkariarekin, bueno, egunon. Egunon. Azkenean Tiranek aurrea hartu dizu, eta ez dakit nola ikusten zuen, bigarren txandan atzo ikusitakoa, ikusita, ez da? Bueno, diferentzia ez da izan atzo bezala hanbeste handia sartzeko beste bat tartian, hori izango zan txarro. Eta, bueno, espero dugu bigarren txandal egiten dute denbora onak eta ez da sartzen inor tartian. Momentuz, puntu bateko errenta eta horri eutxi behar zaio, ez da, Felix? Bai, bueno, hori da, momentuz, hori da, punto bat aurretik gaudez, da espero genuen horrela bukatu. Nola bizi izan duzu estropada, aurretik, ia estropada osoan zehar, eta azken luzean Tiranek pixka pranka sartu? Maila eman dugu, lo que pasa que ikusten da, bueno, Tiranek gogor dao, indarrakin, da goguakin ere bai, da orduan hori azkeneko momentotan ikusten da bai. Izan ere, Tiran, zeue baino okerrago daude, Baita, baina, bueno, azkeneko momentu arte, haidiazte peleatzen bereak da guek ere bai, da Bueno, ikusiko dugu nola bukatzen den estropada, sorterik onena, eta gero gauza nahi detezan, bueno, animo mutilari eta pasan. Hori da, animo, eskerrik asko. Zuri, zera. Itzegokiak, Urtiz Berea jaunak patxaratxu eta mutilak animatuz, une honetan hori da bidea. Haientzat ere urtea oso gogorra izan da, atzo goitzen genuen Juan Mari Txaberen inguruan, mutil gazte horientzat ere. Betrainerutik atrainerura igo eta urtea pasegin. Aurrera Zara! Bueno, no sé cómo te encuentras. Habéis quedado por delante de San Juan, sí, nadie se ha metido, la diferencia es muy pequeña como para que alguien se vuelva a meter, ¿no? Sí, la diferencia es muy pequeña, hemos hecho nuestro trabajo, una gran regata, San Juan, al contrario que ayer, hoy también, y bueno, nos queda ahora esperar esta tanda, que la suerte acompañe, nuestro trabajo está hecho y nada más. Te veo, como es lógico, abatido. Sí, la verdad, con el corazón en un puño. La verdad es que la situación es complicada, de momento estáis un punto por detrás, no sé qué esperanzas tienes para el resto de regata, ¿no? Que alguien se meta, por supuesto. Que el viento vaya más y que alguno se relaje para la clasificatoria del jueves y que en ese
2-3 segundos quedaron, se cole alguien, cosa casi imposible, pero bueno, lo de ayer también era imposible y ahí estamos. Tu mensaje para los remeros. Mucho ánimo y regatón. Mucho ánimo para vosotros también. Muchas gracias, José. Erabat unkituta ikusi dugu Jose Lobera egia esan ia malkotan gizona eta normala den bezala, egora ez da bat ere gustagarria, Mikel. Agur bero bat berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Boiron gara gaurko honetan, Cabo da Cruzeko kaian. Aruza itxasadarrean, lehenengo txandan San Pedro markatu digu denborarik onena, 19:49 eta 68, bideo finixa aztertu eta gero krono hori, eta egia zan gaurko honetan albistea zera da. San Juanek puntutxo bat galdu duela tiranen atzetik, baina gauzak horrela bukatzen badira, matematikoki tiran jetxiko dela, eta San Juanen mailari eutxiko diola. Baina, orantxe bertan esan dit, hemen estropada ikusten ari den patro historikoak, David Alvarezek, oso zaila dago tiranentzat, urte asko egin ditu berak betidanik tiranen, baina ezinezkoa ez estropada bukatu arte, ezinezkorik ez dago, Ibon. Baina oso zaila bai. Bueno, David badakigu gizon oso baikorra dela, tiraneko ordezkariak ia ezinezkoa imposible esan du. 2 segundu eta 34 okorrezpanago. Hori da diferentzia. Hori da zuloa. Zulo hortan sartu behar da. Beste, kuadrilla bat, kasu hortan tiranek 2 puntu errekuperatuko lituzke San Juanen aurretik, eta egoera horretan berdinketa Galiziaren aldeko litzateke. San Juan joango litzateke bera, baina benetan oso zaila iruditzen zaigu hori gertatzea. Hala ere, erne eta estropadak azkenean gaurko egunez egindako lanarekin, bakoitza jarriko du bere tokian lehen tokitik 12. gora igo. Eta are zailago sartzea, bigarren txandako, hirugarren txandako treneruek urte osoan erakutsi dute beste maila hobea dutela, eta giroak momentuz egonkor dago. Egonkor. Ez dirudi eunekoenean ez dago jakiterik, baina hemen ekarri aldirik eta ez dugu, espero, gaurko giro honekin. Horrela dira, gauzak tiran. Ibilira rekuperazio bideo horretan, estropada asko jarraian San Juanen aurretik, baina Zarauzko bigarren eguna, hortxe, gakoa, San Juan darrentzat egun ederra, poparian hartutako olatu horiek, eta hortxe piztu zen, eta badirudi piztualdi hori, eta gaurko estropada txukunak, horretxek emango diola, playofferako postu hori San Juani. Gaur ez dago alternatiba zoragarririk. Edo matematiko jetxi edo playoffera joan. Eta playoffean aurkariak ikanagarriak izango dira. Galiziako Meira eta Ares, atzo ere Aresen bertako banderaren lehen jardunaldian. Erne badoaz, hasi da bigarren txanda, eta esaterari nintzen, atzo Aresen aurretik 2 segundu bizkorrago sartu zela Meira, 3. Gero bekoz da zailkapenean, baina badirudi bi hauek barruan direla Meira eta Ares, eta badakizue astillero eta lejitxarra izango direla, Kael Ligako ordezkariak oso playoff gogorra izango da. Baina playoffean, itxasoan eta gero Ibaitzabalen, Bermeon eta Portugaleten jokatuko da hori, hor erabakiko da. Gaur matematikoki jetxitakoak, gaur bertan maila galdu eta etxera. Aukera hori ez du izango. Hemen Cabo ikusten dugu. Treneruak Hondarribian bandera irabazi zuen, 14 horixe gaur, Beniziloa prestatzaileak etxeko estropadan jarri duenak, atzoko taldearekin alderatuta, 5 aldaketa egin ditu, eta hemen Donostiarra lehenbiziko kaletik atzoko taldearekin, konparatuta alderatuta, 3 aldaketa. Aitor Aranegi estriborrankean, eta baborrean Borja Martin eta Aitor Iraola. Ezken aldian Igor Makazaga ez da aldaketak gehiegi egiten ari. Xabat Pastorrankera ekarri du, atzo 4. lekuan zen, eta bestea Patroi aldaketa. Patroiari, bera aukera. Hori da, Joni Irurtagoina Patroi eta Diaz berriz, gaur lehorrean. Ondarrutarrak 3 segundoko atzerapenarekin, eta momentuz Donostiarrak, Cabo eta Santurtzi lehia bizian parea.
Kabon entrenerua aurkeztu dugu, aldaketarik ez, Hondarribikoarekin alderatuta. Eta atzo Penin Silbak aipatu zigunez, Hondarribiako bandera irabazi, eta gero asteazken hartan diputazioaren bandera jokatu zuen, eta bere hitzetan, taldea nolabait nekatuta izan omen du, aste horrek nolabait bere eragina izan duela, baina aste bukaerako helburua zalantzari gabe gaurko estropada. Etxekoa irabazten saiatzea bigarren txandako. Eta errespetua sortzen duen aurkaria da Kabo. Hondarribian hain azkar ibilitako ontzi bat, arriskutsua da. Izango ez da ba. Eta estadistika hartzen badugu, 7 honenen artean. Sartzen ez bada, ni sorpresa bat hartuko dut, Kontxako sailkatzen zaio. Nik ere bai. Eta Santurtzi sartzen ez bada, ere bai. Baita ere, dudari gabe. Zazpigarren golako, beste zera bat ikusten da, baina gaur, Zotera aipatu dugu, 5 aldaketa, Kerzabalak egin dituna. Bi Baborrean, biakatzeko tozetan Mikel Pedro Sanketik, eta Borja Piadero veteranoa Mastatostan bigarrengoan. Baborrean berriz, Beña eta Astelarra, hanketik, lehen ere askotan ibilia da, aurten batez ere 4. da bigarren tostan ari da, eta 5. tostan, Iker Salgado eta Gorka Ribe. Kabo eta Santurtzi estropadaren buruan, Donostiarra segundu bakar batera, eta hor dira ondarrutarrak, eta ondarrutarrei buruz, Gotzon San Miguel, dugu albiste, 53 urte, Ibo. 53 urterekin, gaur debuta TK Ligan. Zer, ibilbide luzeko arraunlaria, hainbat urteetan ibilitakoa, gaur egun ondarrutarren prestatzaile fizikoa, Iñaki Erraztik, osteguneko estropadari begira taldea freskatu nahi du, eta esan dezagun Gotzon San Miguelek gaur debuta, baina urte osoan egur batean eta prestatzen ari dira. Beste 4 aldaketa ere egin ditu Erraztik. Erlantzegia Ia Zurdei behin aritu zen mutila, Kontranketik eta Sergio Corrales, estribor 5. tostan Faborrean, Josu Elu eta Asier Peña gaur lanean ari dira. Eta argi, Ondarroa zaindu beharko da gaur, San Juan eta Tiraren arteko zera borroka horretarak. Une honetan, Dakaikuren eta Tiranen denboretan doalako Ondarro. Onparak eta hor dago, eta hori zainduko dugu, ondarrutarrek gaur nola amaitzen duten zaioa. Kabo, estropadaren buru hartu nahian, gaur, igande gehienetan bezala, Alfonso Díaz patroilaretan. Estebal izango dira, lehen 4 segundo eta 4 minutu eta 47 segundo, San Pedro, minutu erdi batean. Eta zuen etxeetan, Tirango mutilak, lehiatilatxoan ikusten dituzue, lehorreratzen eta benetan momentu latzak Tirango arraunlarientzat. Itxaropen isti bat izango dute, baina badakite zaila dagoela. Ondarroaren kamiseta jantzi behar dute. Bueno, hemen da Kabok 4:43, Santurtzi ere segundu berean, esango genuke, Donostiarra tira, eta orain ondarrutarrak 7 segunduko atzerapenarekin. Eta lehen luzean, San Juanek 4:49 egin du, Ondarroak 4:50, gero Kaiku 4:51, Tiranen 4:53, gero estropada aldatu da, baina orain ikusi beharko da, luze bakarrarekin ondorioak ateratzea, oso arriskutsua eta zaila. Baina kontua da, Tiran, Ondarroa, Tiranen denboretan da bile, horixe zaindu beharreko. Lehen aurreko planoan hor ikusi ditugu, belauntzi mordo bat, ezenin garbi ikusten zen, aizean ondo izartzen den. Orain, bigarren luzean, ia trabez, estriborretik izango du. Eta Kabo, bestetik, San Pedro baino 4 segundu bizkorrago, txanda honetako hiru indartsuenak, Kabo, Santurtzi eta Donostiarra, aurreko garailea, San Pedro baino bizkorrago. Eta Ondarroa orain, Kaikuren denbora markatzen. Eta Tiranenak, estropada puntu honetan. Ikusiko dugu, errekuperatzen den edo ez, eta orain lehiatilean, San Juan darren lehorreratzea, itxaropena bai, baina kezka puntuarekin beti, barne lineatik jasoko zuten informazioa, berehala pantalla erraldoian ere kaialdean igual ikusiko dute. Ez da lasaitzekoa. Ondarroa nola dabilen? Ondarroa Tiranen denboretan. Ez da lasaitzekoa. Kezkatzekoa baizik. Bai. David Alvarez aipatu duzu, Mikel, eta lehentxeago horrexek izan dugu. Kaleen inguruan da, estropa eremua bere iritzitan, hau oso ongi ezagutzen du, Davidek, eta kaleen artean badirela, ezberdintasuna, baino
nahikoa txukun dagoela eta behar bada goranzkoan, alegia bigarren da laugarren luzean lehenbiziko kaleak, hor babesa bila dezakela kaimuturraren gunea horretan. Gaurko kabo ez dela atzokoa bestetik, Ibon? Espero genuen hau. Atzo atzean geratu ziren, baina gaur begira, Santurtzirekin hor lehiakor, eta Donostiarra ere bai, hirurakor lehiakor, eta Ondarroa une honetan tiranda kaikuren denboratan, estropada puntu hontan, San Juan tiraren aurretik zen. Gauza bihurria gaur ere. Segundo batean San Juan tiran eta Ondarroa. Gidoilari bihurria hartu dute Eskola Beliga honetako arduradune. Marka izango litzateke. Ondarroa tiran eta San Juan. Ez iristekoa. Marka izango litzateke nez. Bueno. Ea Donostiarra gatzo nire ustez laugarren kaletik, estropada txukunetik gorakoa egin zuen. Oso estropada ona, atzo sufritzea tokatu ditzaien. Orain, urrengo minututik aurrera, lehenbiziko kaleak eskaintzen duen babes hori aprobetxatzeko modua izango du. Horra, bantxa. Aizea, 15 bera, 15 kilometro orduko, 14, 13, 12, 10 eta 15 artean, pronostikoak ala zioen. Eta une honetan, Ondarroa tiran baino segundutxo bat bizkorrago San Juanen denboratan. Goazen kaboko gorriekin. Arraunean, luze. Aurrera, esate baterako, kabo Santurtzi baino gehiago bilatzen du. Nola baitere uretan rekorrido edo bide gehiago egiten dio. Arraunketak izaten dira, horretarako propio erraminta bat jarri, neurri batzuk jarri, eta begira. Hau gehiago, izango litzateke Santurtzirena garai batean, Jose Manuel Francisco jarritako eskolaura, aurrera, gutxiago jaten dira, toleta gertuago, segurazki arraunak ere gogorrago. Hori da. Ontzi bat, kabok Santurtziri, Ondarroa 14, Ondarroa orain San Juan eta Tiranen artean, baina justu zelkapenak kontrako ordena beharko luke. Oraindik anor San Juan Galiziaren aurretik baitzen. Eta Ondarroa ez da eroriko, ez zait iruditzen, talde berria bai? Baina egin duten urtearekin lehiakorra. Sendoa da. Oso lehiakorra. Bueno, balan erditan, erreferentzia, San Pedro markatu du lehenengo txandan, 950-koa. Eta hemen dira. Orain kabokoak, horren azpitik garbi. 10 bat segundu bai. 950-19. Oso estutik, kaboren ziago, atera ezinik kabo. Santurtzi 3, 953. Marka izango da, Donostiarrak 955, orain Ondarroa 16 segunduko atzerapenarekin. San Juanek 955-koa markatu du, eta 956 Ondarroa eta Tiran. Ondarroa San Juan eta Tiranen artean une honetan, ez da? Harrigarria. Ea gero, oraindik lan erdiak egin dituzte, Tiranen evoluzio hobera izan da, San Juan pixka apaltzen. Harrigarria da, berdinketa baldin bada zelkapenean, berdinketa Galiziaren aldekoa da, eta Euskaldunen kalterako. San Juan jetxiko litzateke, berdinketarekin. Zer den kirola. Eta kaboren errenta gora, 4 segundu orain Santurtziri, 8 Donostiarrari eta Ondarrutarak 18-19. Tiranen denborak errepikatzen ari dira Ondarrutarak. Kabo estropada buruan, estropada zoragarri egiten, harrituta oraindik Hondarribian eman zuen erakustaldiarekin. Kabo, orduan, dena aldeko izan zuten, kale arraunketa eguna, ura segokitu orduan, nik uste dut, Santurtzi eta Ondarroa ere, hartxe moko kasi zirela elkarren artean, hori bien kalterako izan zela. Eta hemen Ondarroa, erabaki dezake, Ondarroaren jardunak erabaki dezake, nor jetxiko den, zalantzarik gabe. Dudari gabe, gauza nola dauden ikusita, alaxe da.
Kabo errenta zabaltzen. Orain bai, hirugarren Donosti luzean. ere pixka bat geratu da, 10 segundora. Hala ere, Donosti, 10 segundoko atzerapenarekin, San Pedro baino 5 bizkorrago doa. Eta estropada puntu hontan, pare-parean, San Juan, Tiran eta Ondarroa. San Juan eta Tiran, kinkalarrian diren bi arraun elkarteak, eta Ondarroa, gaur nolabait bere ohiko mailatik behera ari den kuadrilla. Eta nola ote daude orain, San Juan eta Tirango ordezkariak, zaleak, arraunlariak, segundo berean, San Juan, Tiran eta Ondarroa, orain. Halaxe da. Eta Kabo bere estropada egiten aurretik. Beste segundo bat, men Ondarroa. Orain, aizearen alde, 36 pala terdian. Aizearen alde, erritmoak bizitzea eskatzen. Aizearen aurka, pare bat palada gutxiagoan ibiltzen dira guztia. Lehen aldiz orain estropada puntu hontan, Ondarroa, San Juan eta Tiran baino bizkorrago. 2 segundu bat bizkorrago ondarrutarrak. Hori ez da txarra San Juan darrentzat. Hori ona da. Kontua da, ea horrela jarraitzeko moduan diren edo ez. Gero badakigu ze gertatu den. Tiranek aurre hartu dio San Juani. 2 segundu eta 34 eunen. Eta Tiranek, bigarren luze erdia, alegia estropada bukaerako 2 minutuak, kalea tarteko, orduan azkarrago etorri da. San Pedro hori ere errekuperatu dio denbora. Orain 3 segundo, Ondarroak Tirani, hau garrantzitsua da. Orain Ondarroa azkar doa. Hau une garrantzitsua izan daiteke. Informazioare nola kudeatu, ze mezu lehorretik, zure ordezkariak, eta dudari gabe hori garrantzitsua da. Orain, Mikel, Ondarrutarrak estutzen ematen du, baldintza ere behar bada esan dugu haizea. Ean zer dago. Orain bai, gero datozenean haizea kalterako izango da. Bai. Lehen ere iruditu zait, Lehen biziko txandako ontziak, batez ere, kanpoko baliza horretara hurbiltzen zirenean, beste txandakidekiko tartea zabaltzen zuten. Eta Ziaboga, noski. Ziaboga oker batean, 2-3 segundo galtzeko ez da, ezertxo ere behar. Momentu hontan, Ziaboga atarian, 1 metro pasatxo, Ondarrutarrak San Juan eta Tiran baino 4 segundu bizkorrago ontzi bat aurretik. Eta ez dirudi, haitze golpe fuerte batzuk edo aurka izango dituzte azken luzean eta horren eraginez agian, baina ez dirudi Ondarrutarren maila ordezko batzuk izan arren eta rotazioak egin arren, beste hauekin konparatuz goiti dago. 8. dira zelkapenean, 84 puntu dituzte. Bikoiztu egiten dituzte, bai San Juan eta baita Tiran ere. 14 eta 40 Kabo. Zuzo hona egin du, Orain bai, zulua zabaldu du Sotelarekiko. Itraineru, 14 eta 47ko denbora Santurtzirentzat eta Kabok 14 eta 40koa egin du. Donostiarrak 15 segundura, 14 eta 45 Donostiarren denbora azken Ziabogan. Eta hortxe dira Ondarrutarrak 25era, 15-0-5 San Juanek baino 3 gutxiago eta Tiranek baino 4 gutxiago. Antiguako amak. Ziaboga etzait, azkarregia iruditu. Ondarrutarrena. Ateratzean. Konparaketan orain, puntu hontan, maniobra errepikatuta ikusten ari garen bitartean, ja azken luzean sartuta, Tiran eta San Juan parean ziren, baina Tiran ja momentu hortan branka aurretik sartzen, eta Ondarroa 4 segundu bizkorrago doa, Tiran baino 4 segundu bizkorrago. Baina, kalea, haizea, orain adibidez, hemen helmugako balizen parean ematen du bajualditxoa edo dela, baina hor ufadak, tarteka etorriko diren ufada hoien eragina da garrantzitsua. Ondarroak Tirani 5 segundo. Eta Kabok txanda honetan Santurtziri 11. Hor badago diferentzia. Begira, 5 segundo. Ondarroa eta Tiranen arte. Nik Tiranen bukaerarekin, iruditzen zait Tiranek bukaeran Ondarroari 2-3 segundo errekuperatzeko modua izango duela. 2-3, 5, ez zait iruditzen. Desenteko tartea da. Gehiegi.
Bukerean, San Pedro hori ere. Begira eta nola San Pedro- hobetu duen Ondarroak, San Pedro gainean izango luke momentu honetan, 2 segundura. Bai, eta Ziabogan, 3. Ziabogan, 6 segundoko atzerapena zuen. Ondarroak San Pedrorekiko. Orain bi. Horrek esan nahi du, orain Jan egin dio. kale beretik. Kale beretik. Galtzen ez, errekuperatzen Hori da. ari dela. Kabo eta Santurtziren artean. Tartea 11 segundokoa da, Donostiarra 19, Ondarroa 30, baina Ondarroaren denbora eta ibilbidea eta lana zaintzen ari gara, horrek eragin zuzena izango duelako, jetxirako burruka horretan, Tiran eta San Juanen artean. Tiran baino, 5 segundu bizkorrago Ondarrutarra. Gaur, GPS-ean dago estropada gaur, Miguel. Bai, durari gabe. Eta klubetako ordezkariak ere horrela ze daude, dana pantailari begira, konparaketari begira. Eta Ondarrutarrak, hemen Jokin Arrazatek arpeia jartzen du izan ez bezala. Guri erori zaigu gaur, erori zaigunez. Epaile lanak, egin Epaile behar lanak, baina 6 segundo, Ondarroa eta Tiraren artean, 7. Bukera arte itxoera ongo dugu, baina Zaila dirudi. ez doa gaski San Juan darrentza. 500 metro eta itxura horixe da momentu hontan. Ondarroa ja San Pedro baino denbora hobeagoa markatzen ari baita. Hori da. Hemen aldamenean esan dugu David Alvarez etxipena jota. dagoela jota zereginik. dago, esaten du zaila dela. Eta ez dagoela ja zereginik. Berak badaki gora bera hoien nolakoa diren. Haizea bai, haizea ez, baina orain Ondarroa eta San Pedro hortxe parean, eta Ondarroa eta Tiranen artean 5 segundo. Azken 300 metrotara etorrita da. Estropa da, Kabok 13 segunduko errenta Santurtziri, etxean zaleen aurrean gutxienez 5. postua segurua izango du Kaboko taldeak. Lau Dabor segundo, joleak ez ditut entzuten, baina hor izango dira. Baina Gaita joleak ere etorri dira gaurko honetan hemen. urruti jarri dira. 4 segundo Ondarroa eta Tiranen artean, Bai, baina 200 metro. 200 metro besterik ez. Ea ba. Baina hemen txerrekuperatu du, 4 segundo Ondarroa eta Tiranen artean Lau. eta San Pedro aurretik. 4 segundo. San Pedro baino segundu bat motela gorain Ondarroa. Hemen da Kabo. 13 Santurtziri, 20 Donostiarrari. Ondarrutarrak tartea mantentzen. Eta norabidea aldatuta baita ere Bai, Donostiarra. gurutzatu egin dute. Bai. Kabo Ondarroak. estropada bukatzen. Ondarroak 5 segundu Tirani. San Juanek momentu saiestuko du. Jetxira matematikoa. Eta playoffra joango dira Arroxak Pasaitarrak. Kabok 19 eta 25, oso demora ona, Ibon. Bai, aize honekin, Santurtzi bigarren, Demora oso ona, eta Santurtziri segundo asko. Santurtziri 14. Orain Donostiarrak 21 eta Ondarroa eta Tiran 5 segundu azken metrotan, beraz. 20-4 Tiranen denbora, horren aurretik sartu behar du Ondarroak. Bai, San Juanek eusteko, sartuko da, 20-1 edo 20-2. Orantxe amaitu dute, beraz, San Juan darrak ez dira matematikoki jeitsiko, eta maila galdutakoak Tirangoak izango dira. Orain Euskal Klubetako ordezkariak San Juan darrak zoriontzen ari dira. Orantxe bertan San Pedro tarrek eta bezarka da Urtiz berea eta Arraraz jaunen artean. Hau da datua, Kabok 19 eta 25, gero Santurtzi 14, Donostiarra 21, San Pedro 23, Ondarroak 20-1 egin du Tiranek baino hobeagoa 20-4, gero San Juan eta Kaiku aurrera Zaragandara protagonistekin. Juan Mari, zorionak esan beharko, ezta? Bai, zorionak. Pasa dugu eta, bueno, ondo prepatu eta baki guzti behar dugun. Gauzako beto eta, mende bi astea puntxonin gauden eta lortzen dugu mantentzea. Ondarroaren estropadari begira eta begira gonzarete, hemen fanson honetan, eta, bueno, zeuen aldeko emaitza izan da, ezta? Bai, emaitza horra, animatzen dugu Ondarro, bai. Baina, bueno, hori da, azkenean, bueno, segundu gutxien gatik, baina, bueno, borroka handia zegoen. Estropadan ego txugun indugu guke eta Tiraneke bai, eta, bueno, azkenean gauza iztutu egin da, eta, bueno,
zago besteekan, hain pixka bat ospatu, komilakin, baina, bueno, ja pentsatu berda, ja playoffera. Urduritasuna bukaerara arte ezin ukatu, zeuek egia esan, lanbikaina egin duzu biziko txanda horretan, naiz eta Tiranek aurre hartu dizuen azken luzean, Bai, azkenko luzean aurre hartu dute, baina, bueno, ni uste lana konforme ginala intakoekin. Ziabugetan igual ez gu azmatu behin gota, baina, bueno, azkenean hori nerviosismoa, dena sartzen da pixator, eta, bueno, guzti jatzen ja pasatu dugula, oan ja enfokatu behar dugula ez aldea, eta, bueno, ja ez dago atza behitu berri, baizik aurre behitu berra dago. Oraindik ere sustuarekin zaude? Bai, sustua, emozioa eta dena pixka bat, ez? Azken finean inorra izaio gustatzen geistea, borrokatzea bai, eta, bueno, atetzen lema posgarria da, ez? Azkenean borroka gor bat izan dugu azken hilabete honetan, eta, bueno, azken finean emaitza bat da, oain goz minepe, eta oain bakigu, oain faltatzeko beste saltu hui. Oso horra behitu berdu, emozioa bai, hombre du, bez, arriba dagoazian historia hundiaekin. Eta, bueno, ez dugu albalima izena zikindu, nahi ez, komiletan, zikindu beti zaiatzen gau ondoen egitea ez, baina, bueno, garko pasa dugu eta, bueno, ospatzea guen. Zer esaten diezu arraunlariei, zalei eta Tirango arraunlariei? Bueno, borroka lehia hurien dugula ez, honenak iraziula azkenian, eta, bueno, gu izan dugula, igual ez. Borroka oso politxetzen dela zalea, gozatzeko arrauna hau dela, fin kirola badegula, eta arraunlariei, bueno, mila esker ez, aguantatzatzen eri, eta, bueno, ondo ideala gauzak egiten, hobetu inmertu gula, eta guen burua pixka da lasaitzen degean, presioek entzen dugu gaintikan, porque azken fina goera txarren gabiz, eta, bueno, ja burua arbitzu, lasaitu, hiru aste gatzen dira playoffetak oro, eta espero, bueno, kontxa disfrutatu, kontrola joan batekin, hane ikusko duzu non gauden, beste kontra jokin playoffea behiratu ez, eta, bueno, lasaitu ez, pixa ja presio hondi kendu gaintikan, eta beste tentsio moko bat ez, beste estropa bandera bat egiraztea, guaz, eta, bueno, horta fikatu berdu. Ba, gozatu, Juan Mari Etxabe, eskerrik asko eta zorionak. Vale, mila esker denoi, eskerrik asko. Bueno, ba, hauetxe Juan Mari Etxaberen hitzak, atzean saleak pozik, eta laster, saiatuko gara Tirango barraunlerekin hitz egiten, alegia txanponaren beste aurpegiarekin hitz egiten, Mikel. Agurterdi berriro Euskal Telebistaren ikusentzune zareten guztioi. Gaurko honetan Boiron gara, Boiroko 28. bandera Cabo da Cruzeko kaian, eta haze nolako tentsioa, haze nolako emozioa. Ondarrutarren denborari begira bigarren txanda osoan azkenean ikusi duzue haizea jetxi horrek, bueno, pintzat igo ez, eta horretxek agian eman dio auspoa gaurko honetan Ondarruri, bere lanak ere bai, noski, eta sartu da Tiranen aurretik. Tartea, 3 segundu eta 2 egunen bizkorrago, eta horri esker, oraindik, estropada bukatu arte matematikoki ezin da ezer esan, Ibon? Txanda bat falta da, ikusten dunik. Baina logikak dio horrezko txandako laurak goitik izango direla, eta hastear da horrezko txanda, eta hasi bezain azkar, joango gara protagonista gehiagorekin, lehiatilean besterik espada, Sara Gandararen eskutik, eta orain gogoratu banderaren lehian ditugunak, ligako 4 indartsuenak izango ditugula hemen pronto. Lehen kaletik Zierbena, 2. Urdaibai, 3. Orio, 4. Hondarribia. Estropada irekia ikusten dugu gaur, aldaketak bai, Hondarribia kuadrilla indartsuagoa, Orio ere ea, egun benetan polita. Aldaketa askorekin guztiak, bai. Eta Mikel, Ondarroari begira aritu gara, Kabok 19:25, Santurtziria 15 segundo, ez da Hondarribiako abantaila, baina denbora zaintzekoa, bai, argi eta garbi gainera, Bai. Oso zaila izango da, horrezko txandako 4 traineruak hortik bera sartzea helmugan. Bai, jokatuko nuke ez. Bandera txuria, eta bai, hasi da horrezko txanda, Jaun Andreo. Ea, minutu batean, geldituko gara erne. Hori okirtera ona. Aurkezpenak ere bere alabizkor egiten saiatuko gara, Ibon.
eta gero joango gara kai aldera protagonisten dila Sara Gandara lankidearen eskutik. Orioren branka aurretik bai, segundu batera. Hondarribia, Zierbena eta Urdaibai. Hemen palmaresean, Amegrobek 5 garaipen, Kabok, etxeko traineruak 4, Mekosek 4, Urdaibaik 3, gero Hondarribiak 3, Meira eta Tiranek 2, eta batekin txapela, Astillero, Orio eta Castro. Zierbena ikusten dugu, 4 aldaketa egin ditu gaur Solzunegi, 4 eta Patroia gaur Borja Gomez atzeko txopan, eta esoiko kuadrilla bat, estriborrean Asier Hernandez, aurrekalari Albo, eta baborrean Jon Lekanda eta Eladio Sánchez, eta, bueno, esate baterako, Adrián Miramón eta Leandro Salmayok, Jaime Riosek atxeden. Ondo bidean, ostegunean kontxan, jokatuko duten mutil. Begira, Lur Uribarren, Erriotaren txopan patroilaneta. Eta hor, Pingani joari, edo belarrekoari, eusten ari zen gaur Josebak, 4 aldaketa egin ditu, Andoni Gartzia, bigarren tostara estriborrean, eta Jon Teletxe Arrobikoa, estriborre espaldara, baborrean sartu direnak. Beñat Izagirre, Txila Bidezerekin tostan neutxe egiten dio, eta Iñaki Goikoetxe. Eta gaur, hanketik, aurten, bigarren aldiz, Christopher González, Galiziarra, Palazu Leosek, Iglesiasek Alfaiak eta Zerbi bezala atxedu. Horda Lur Uribarre, burua eta burua eskatzen du. Orio estropadaren burua, baina segundu batera dira, horrezko txandako 3 aurkaria. Taizea bere horretan, 10 kilometroko abiaduraren bueltan, Ibon. Bai, baina joera antzematen diot, egiten duena leuntzera bezala. Hemen Orio, 5 aldaketa eginda, gaur hanketik Josu Indo estriborrean, Odei Arrizabala 3. tostan, eta Arregi, Arratola, 5. tostan. Aurrekalari Ibon Arruti, eta baborrean, Joritz Etxeberria sartu da 5. eta Inigo Mujika, Mazatozan 2. Horretarako Albizu, lehorrean geratu da, eta hanketik Martxel Aldai jarri du. Aldai, ipagarri estropada asko egiten ari dela. Asko. Azken aldi honetan. Gustokoa du, Saltzamendi. Hanketik ez bada, kontra hanketik. Eta Orio geusten dio ba, segundutxo bat, ez da asko, eta konparaketan Kabo baino 3 segundu bizkorrago doa. 3 bizkorrago. Horrezko txandako denak, Kabo baino bizkorrago doa. Baina, segundu pare bat, hemen Hondarribiaren eskifaia. Atzoko kuadrilarekin alderatuta, aldaketa asko, Mikel Orbañanosek egin dituenak ere. 3 estriborrean egin ditu, bigarren tostan, Bikendi Altza 3. Jon Lizarralde, eta beti bezala estribor espaldan, Agoitz Irazoki. Lezakako Nafarra, eta baborrean berriz, Manes Aldai 3. tostan, eta Iñaki González, babor espaldan. Beraz, gaur ere, aldaketa asko, Hondarribia. Orio keusten dio ba, Zierbena orain ia une batez 2 segunduko galerarekin, konparaketan hor da, Kabo 3 segundu motelago Orio baino. Guazen Sara Gandararen gana, kai aldean da bera protagonistekin, eta pentsatzen dute Galiziarrak, Tirango mutilak lur jota izango direla. Nola egongo dira ba, Mikel, maila galdu dute, eta hemen aurpegi ematen, Juan Carlos Costas, atzo ere gurekin egon zen mutila, 5 días. 5 días. Sí, se puede decir 5 días, ¿no? Bueno, a ver, quedas fastidiado evidentemente, pero bueno, yo creo que hicimos lo que teníamos que hacer, no se pudo meter a nadie más en el medio, bueno, aunque queda ahí algo, hay una esperanza, pero es difícil, pero bien. Habéis estado mirando esa segunda tanda, ¿no? Porque Ondarroa podía ser vuestra esperanza y ha habido incluso momentos en los que estaba entre vosotros dos. Mucho, mucho. Es que de hecho es lo que decíamos, de hecho se daba que podía subir un poco el viento a partir de la segunda tanda. Entonces contabas, si subía el viento siempre puedes perder algo más de tiempo y siempre puedes meter a alguien más. Pero al final no subió tanto como se esperaba. Salvo catástrofe, se consuma vuestro descenso. ¿Qué plan tiene Tirán para la RC1? La Liga Gallega. Liga Gallega. Plan, mantener el equipo, el bloque, todo lo que se pueda. Recuperar a alguna gente del año pasado, reforzar el equipo. Yo creo que sobre todo sería eso. Sería importantísimo recuperar gente. Porque realmente yo creo que la columna vertebral de Tirán de los últimos años está. Le faltan 4 o 5 remeros para volver a estar ahí. Estamos viendo, la verdad es que muchas caras tristes. No sé qué clase de sentimiento tenéis ahora en general. Fastidiados, porque
después de lo de ayer mirabas que no era tan difícil. Difícil sabíamos que era. Y después eso de estar ahí en la segunda tanda, que mirabas que podías meter ese puntito que nos faltaba y tal. Y después sobre todo por todo el año, porque quieras o no, le ganamos 10 veces y meterle prácticamente un punto fue en todas. Nunca hubo la posibilidad, algo que le podías meter 2 puntos. Un poco de suerte más a nuestro favor. Bueno, pues muchas gracias por haberte quedado aquí esperando a este directo. Mucho ánimo y a ver si nos volvemos a ver pronto. Eso espero, ¿eh? Un añito, a ver si. Gracias. Venga, gracias, hasta luego. Bueno, Mikel, hori egia esan, lurjota ikusi ditugu tirango mutilak eta hori, kae bat liganez, ohitura falta, Galiziako liga honetan arituko dira eta benetan aurpegi luzeak ikusi ditugu normala den bezala. Ederki, gure bezarka da hemendik tirango arraunlari guztiei eta aurrera, 25 urte arraun elkartea bat eginda, bai Nuestra Señora los Remedios da San Juan de Tirán elkartu zirenetik eta maila galdu, baina hau kirola da, burua altxatu eta segi lanean, Ibon, ez da besteri. Segi egin behar da. Aroak izaten dira arraun elkarteentzat eta kiroldenetan gertatzen dira alakoak eta arraun elkarte handiek eta Tiran horixe da arraun elkarte handi bat, historia handikoa, jarraitu, egoera onartu eta lanera. Eta lan horrek ustak jasoko dute zalantzari gabe hemendik urte batzura. Eta hemen bien bitartean txanda doa. Izugarrizko horrezko txanda ikusten ari gara. Eta nik esan dut, trabesa galdu beharrote dut, alegia kabok aurre hartuko diola hemen atzean geratzen denari. Nik ere hori uste nuen, baina momentuz ez, momentuz zierbena da horrezko txandako apalena eta kabo baino 4 segundu bizkorrago doa. Begira Urdaibai, Galiziako uretan azken demoraldi hauetan ondo moldatzen ari den kuadrilla da. Iaz hemen bertan garaile izan ziren, 19-0-3ko denbora eta estropa deremuko marka ezarri zuten, 19-0-3-86 eta Hondarribia izan zen bigarren 9 segundora. Gaur ematen du diferentziak ez direla izango horren handiak, 7 minutuko lan egin dute eta begira segundu batean dira Urdaibai, Hondarribia eta Orio. Eta Zierbena ere hurbil. Bai. Treneru bat pasatxo galduta Zierbena, Urdaibaik horixe treneru erdi bat baino gutxiagoko abantaila du une honetan. Eta gure ikusleen artean izango dira itxaso atakei jarraitzen ez dutenak. Gaur popaleriek eta olaturik eta naiz eta itxasa zabal izan. Gaurko egoeratan oso zaila izaten da, ez dakipa 5-6 segundu errekuperatzea 2 minutuan. Ia ezinezkoa, maila honetan mutilen batek, garraunlarien batek, ondo ezen bat ez baldin badu. Hori da, eta dagoena korrontearen eraginez gehiago. Hori da. Urdaibaik Hondarribiri bat, hori bi, Zierbena Laura, Zierbena eta Kaboren artean beste 4 segundu izango genituzke une honetan. Eta ematen du bandera hemen dagoela, Ibon. Hala, ematen du. Horrezko txanda honetan. Orain, Eizepola da kontra izango dute, hau Urdaibaik, bigarren kalea, eta Zierbenak ere bai, aprobetxa dezake. Hori okirtera oso ona egin du, 6-7 minutu aurretik ibili da. Orain galdu ditu, bueno, 2 segundo Urdaibairekin. Hemen estropada bero-beroa, eta txanda bukatu eta gero izango ditugu protagonista gehiago. Urrengo 10 minutua pasa eta gero, orain hemen da leia, hemen dago estropada, hemen da txanda, bandera jokoan dugu, eta Urdaibai eta Hondarribia ligako bi indartsuenak hemen txedatoz. Argi ziagoa, Parean, sartuko dira. Bermeotarrak parean. Zertxo bailenago, baina ez hortxe dira ba. Lan erditan, 9:23 bientzat. Irteran, Urdaibairen branka pixka bat aurrera xago. Tosta pare bat, esango nuke. 3. Orio, 3 segundura eta Zierbena 5, Ibon. Ez dakipa, amaixu dira, hau ez da izan Hondarribiaren ziagogarik onena, urte osoan. Horre tostaren bat galdu du, Urdaibairekin da Oriorekin, erbai behar bada, Barruko ziagoa honen arriskoa da, haizea kontra dute, itxigi hartu ezkero, balizaren aurka botatzen ditu treneruak eta horkero baborreko arraunlariak lanean azteko arazoak izan ditzakete. Hortxe begira, baborrak banaka
arrauna kostaura ekarriz, eta gero kosta egiten zaie, hastea. Bueno, 9:29 egin du Kabok, aurreko txandako garaileak eta Zierbenak ere bai, 9:29. Eta joerak iruditzen zaizkit, orain, Hondarribia, Oriok nahi baldin bat, baina batez ere Hondarribia, joateko kale hobea eduki dezakela, diferentzia askorik ez da, baina joera hori bai, etortzeko berriz Urdaibai. Hondarribia, Urdaibai, Hondarribia. Ze burruka ederra. Orio 4 segundura, eta atzetik Zierbena. Zenbaki itxusia Oriotarrentzat, estropada azkar hauetan, 4 segundo, bosta izaten da askotan bultarik izaten zuen. Bai, Kabo orain Zierbenaren parean, Ziabogan horrela ziren, da konparaketan horrela doaz. Gero 6. Santurtzi izango litzateke, lan erdietan. Urdaibai, Hondarribia, Urdaibai. Ligan, aurkari gogorrak izan dira. 10 jardunalditan nagusitu da Urdaibai, eta Hondarribia alderantziz 2 jardunalditan. Baina, Hondarribiak 3 bandera, Zarautzen 2 egunetan 2. eginda bandera eraman zutelako, eta Urdaibaik Zarautzen lehen jardunaldian denborarik onena markatu zuen, Koruñan ere bai. Urdaibai 8 bandera, baina jokatutako 16 estropadetatik 10 aldiz azkarrenak izan dira. Erra izaten da. Eta Urdaibairen inguruan, Zarautzko estropada galdu ondoren, ez baizuten irabazi, disgustu handi Samarra, Espainiko txapelketa ere ez, Euskadiko ere ez, baina Joseba Fernandezen kuadrilla, gogoraldi bikaina egiten ari da. Ligan erregularrena. Segurazki irabaziko du, iaz baino, tarte gehiagorekin. Dute eta errenta orain ederra. Azkeneko estropadara joan zen, Portugaleten, erabaki gabe, haupen erabakita. Guazen Bou Bizkaia ontzira. Atrás, juégate, atrás. ¡Qué buena, campeones, qué buena! ¡Muévate! ¡Atrás! ¡Atrás! Hondarribiak eusten dio, berme hori, baina Orio eta Zierbena beste segundutxo bat galduta ditugu. Une honetan Orio Kabori segundo bat eta Kabo Zierbenari gero koskatxoa. Begira, poliki Kaboren denbora hor, bere maila, bere balio hartzen ari da orain, Ibon. Bai, eta une honetan gainera segundo bat errekuperatu dio, Kabok, Urdaibai eta Hondarribiari, hori zain dezagun. Eta besteetik, Urdaibai ipatugu, Hondarribiaren inguruan esan, aurten, Galiziako bultan, Galiziako 3 estropadetan, markatuko aurkoarekin 4. izango litzateke, baina aurreko 3etan, puntu sorta hundia galdu duela, Koruñan. Egun batean 6. bestean 3. atzore atzera. Liga, ia Galiziako estropadetan joan zain. Ligan 14 puntu gehiago ditu Urdaibai, eta hortik ania 12 bat. 12 bat, hemen Galizian galduta. Galizian joan da. 3 estropadetan. Baina argi dago, urrengo osteunetik aurrera jokoan izango den Donostiako banderari begira, hemen hautagai sorta polita dagoela, Ibon. Bai. Hautagai sorta polita. Gero, Donostiako bandera irabazteko, suerteare behar da, lan hona egin behar da, txanden arteko aldaketa horiek ere bai, lehenengo igandean, bigarren igandean, hor faktore asko daude, baina nolabait pronostiko zabal xamarra dugu Donostiako banderari begira. Zalantzari, estropada guztietan behar da sortea, eta kontxan gehiago. Zergatik, 3 egun direlako, Ziaboga bakarra delako, eta dena oso bihurria delako. Luxiari entzuna da, Luis Mario Lazarastiri, estropada guztietan favorito bezala joan da, 2 aldiz joan behar da, behin irabazteko. Kontxara favorito izanik, onena izanik, 3 aldiz joan behar da, behin irabazteko, gauza asko gertatzen dira. Eta favoritoak, txandanetako 4, eta Kabo begira, Kabo luzionetan 2 segundo errekuperatu ditu, Kabo erantzi izango da. Bai, jauna. Begira orain, 3 segunduko errentarekin, Urdaibai. Azkenean, luzearen amaiera hortan, 14 eta 36, 2 luze Hondarribiri, 6 hori eta 8 Zierbenari. Eta behin-behineko sailkapenean hor, Kabo 3. kokatuko litzateke, Hondarribi eta Orioren tartean. Kabo, bandera irabazteko borroka horretan, bete sartu da, azkeneko luze horretan. Argi dago, merito handiko lan egin dutela, 14 eta 25 denbora egin dute hemen.
14 eta 25, lau luze eta 3 ziaboga eginda. Aizetxoarekin, oso krono ona da. Aizea, orentxe dauka, datua, 12 kilometro terdiko aizea. Bai, 12,5 eta aurreko txanda lehenengoan 12,6. 19 eta 25. Denbora harrigarria da horrek esan nahi du. Aizerik gabe, 19 10 bueltako denbora dela hori. Maniobra ostean, Urdaibaik Hondarribiri post eta Kabori ere bai. Hor, Urazala leuna ikusten du, kanpo alde horretan. Hemen ikusten du, itxasadarraren goiko alde honetan, pixka bat, edo xagoa edo aizeak gehiago markatzen duela. Horari gara ikuste. Hondarribiaren maniobra ere bai. Urdaibaik ziaboga garaian 2 segundu luze, Hondarribiri orain 5. Eta Kabo Hondarribiren denbora markatzen. Eta Orio eta Zierbenak... Segundu batean biak, Bai. Orio 9, Zierben 10. Orio eta Zierbenak atzo, hortxe, lehiako gorrean bokatu zuten, azkenean Galipoen aldekoa izan zen. Kako txarteko esprin hori, eta gaur ere ez da bromarik hor, Orio eta Zierbenaren artean. Urdaibai Kaborekin abantaila polita du. Izan daiteke gauza harrigarriri gertatzen espala, asteburua borobila izango dela Joseba Fernandezen kuadrilarentzat, Bermeoko taldearentzat. Bi estropadaren faltan, horrela bukatu ezkero beste puntu bat Hondarribiari, 15 puntu, matematikoki ez, baina praktikoki. Bai. Liga poltsikoan izango du, Bermeoko taldeak. Kabori abantaila zabaltzen, orain gainera. Burruka, txanda honetan, 3. posturako Orio eta Zierbena eta Orio pare-parean datoz. Kabo, aurreko txandako garaia, etxeko trainerua, 2. posturako, lehia hortan legoke, Hondarribirekin batera. Eta, bestetik, tartea zabaldu nahian, Urdaibai. Oso asteburu hona Bermeotarrentzat, oparoa. Eta hauek indartsu eta morala goi-goian dutela joango dira Donostiako banderaren bila. Bai jauna, zalantzari gabe. Jantzen urteko arantzare hor dute gainera. Bai. Azkeneko minutu terdian, 2 minutuan joan zaien bandera joan edo batetik horratzeko txopan ikusten dugu. Eta kuadrilaren lan honegatik, horiok nola asmatu zuen azken olatu horretan. Eta Bermeok ez. Gaur ez da horrelakorik gertatuko, Ez, argi dago ez ez. Eta bestea esate aldera, Hondarroetatik oso urrut. Sei segundu, hor dago diferentzia. Kabo, 8 legoke une honetan, eta 10 Orio eta Zierbena. 3 metro besterik ez, 2 traineruko errenta, dena alde dute Bermeotarrek. Hau Bizkaiarentzat asteburu hau, handia izan daiteke. Borobila. Eta ere denak ere erritmoa zarrituz. Hor Orio eta Zierbenako begira. Hauek ez daude osteguneko estropadan pentsatzen begira. Hortxe. Orio 40 palaterdean, 40 bat palan, Orio, Bizi, Zierbenarekin, hortxe datoz, epailea bandera altxatuta, ikuste Hondarribiri, abisua, hortxe Orioren italian bat kontu zibiltzeko, Agunarrizek begiratu du epailea. Begira, Orio Hondarribiaren uberan ikusten. Bai. Uberan hor azkarrago joaten da, orain ubera bilatuz. Hor epaileak izan dio, Hondarribiaren. Segundutxo bat aurretik orain Zierbena baino lehen. Hemen da Urdaibai! Orio Hondarribiaren ubera. Hemen da Urdaibai! Hor oso azkar joaten da. Bai, Bermeo! 19 eta 18. Orain bigarren Hondarribia. Orio 3. eta 4. Zierbena. Abiera adura handiarekin etorri da Zierbena bukaera honetan, baina ez du Orio harrapatu. 8 segundutan 4 traineruak, eta zailkapenean, Kabo, behin-behineko zailkapenean, 3. alitzateke. 19 eta 18 Urdaibaik, Hondarribiak 19 eta 22, Kabok 19 eta 25, Oriok 19 eta 26, Zierbenak 19 eta 27. Bost traineru 8 segundutan. Gero Santurtzi 21 batera, jarraian Donostiarra 28ra, San Pedro 8garren, 9garren Ondarroa 10garren Tiran, 11garren San Juan, 12garren Kaiku.
San Juan playoffean izango da, 38 puntu San Juan darrentzat, eta Tirane gaur bakarra bildu du, bi bildu ditu, hobeki esan da, atzean Kaiku geratu delako, eta azkenean San Juanek 38, Tiranek 37. San Juanentzat gaur bi, Tiranentzat 3 zehatzak izateko, eta puntu bakar bateko errenta nahikoa izan da. Berdinketa Tiranen aldekoa baitzen. San Juanek eutxi dio, eta orain aurkari oso zorrotzak izango ditu playoffean, baina bi estropada ditu, maila babesteko Ibon. Horia, eta hor aukera izango du, badakigu. Aurten ere Bermeon eta Portugaleten, beraz bat 3 aste oso luze dauzkate, San Juan darrek beste prestatzeko, eta ea nola ateratzen zain, eta gaurko beste datua, Miguel, zeuk esan duzuna, 5 traineru, 8 segundoan. Hori Donostiako estropadari begira, eta dagoeneko ara begira daude, bakarrematek aldetzen badigu zer, Donostiarako zer, haus erantzuna, 5 traineru 8 segundoan. Dena esana dago horrekin, non eta Donostiara joaten. Alaxe da. Hor zelkapena, Urdaibaik 19 eta 18, Hondarribi bigarren, 19 eta 22, Kabo hirugarren, 19 eta 25, Oriok 19 eta 26, gero Zierbena, Santurtzi, Donostiarra, San Pedro, Ondarroa, Tiran, San Juan eta Kaiku. Urdaibaik asteburua borobiltzea lortu du, eta benetan indartsu joango dira gaurko honetan bermeotarrak etxeruntz. 19 eta 18 lau segundu eder Hondarribiari. Bueno, pausua hor da, liga bi estropadaren faltan hor dute, eta ikusgarria orain, Kaboko gorriek jaso duten txalo sorta, hemen bertan bildutako zaleak, gorriak, zutituri danak, txalo haundiekin eskertzen Kabokoen lana. Demoraldia aparta egiten ari baitira. Eta hemen garaileak, hemen Bermeoko arraunlaria. Gaur garaile eta bueltako luzeetan izan dira azkarrera. Lehenengoan Orio izan da azkarren, eta hirugarrengoan Kabo. Patroien zelkapenean, Carlos Riosek Tirangoak 3 puntu, Alfonso Díaz Kabokoak 2, eta Donostiarren Jon Iruretagoienak 1. Zelkapen nagusian Etxegoien 16 punturekin da, eta Amunarriz 9rekin, Carlos García ere 9rekin, eta bi estropada falta direnez, gehienez 15 hurbilduko da Amunarriz, eta garaipena Patroien zailkapenean, CaixaBank sarian, Etxegoien entzat izango da, eta pozik doaz, San Pedroko ordezkariak datu horrekin klubarentzat garaipen baliotsua da hori, bo? Izango ez da, klubarentzat hona da beti ere horre, edozen garaipenetan ere, edozen garaikur lortzea, hor badakigu babesleak, eta horre agertzea, prentsan, argazkitan, telebistan, hori beti hona da, izena ematen dolako, eta bestetik, Miguel, aipatu nahiko nuke, Kabo hirugarren Urdaibeiren gandik 7 segundu pasatxora, eta iruditzen zait, orain haizearen datua jakingo dugu, egune batetik bestera haizearen datua jakingo dugu, baina joera lehuntzere izan dela, eta Kabo 7 segundura bakarrik atera dela, haizeak jetxi eginda, 12tik 10era, beraz, honek erakusten du, bagenekin zerbait, horrek berriro esaten du, Hondarribiko estropada, etzela kasualitate izan. Ez da gutxiagorik ere. Ez dut esan Urdaibairen pare ez dakit esan, baina honenak adina badabilela. Goiko tropelortako trenerua dela. Burrukarako dagoela, Beni Silbak prestatu duela ja kuadrilla, garbi dituela gauzak. Oso garbi. Eta hau lehiara joango dela, Donostiara, lehiara. Bai, lehiara, argi eta garbi, bandera irabazteko asmoarekin, zalantzari gabe. Atzo bertan egon ginen Benirekin, eta Benik izan zegoen, duela 15 egun erabaki zuela. 14 bat, kuadrilla titular bat erabaki zuela, trainerua arraunak bilatu beharreko guztiak bilatu zizkiola, eta orain buru belarri, gaurko estropada oso garrantzitsua zen bereientzat, eta Donostikoa lantzen. Eta aukera errealekin joango dira. Bai, posibilitateak badituzte. Hemen, hau zerrari da esaten? Kabo, eta Zierbena ere bai, behar bada izenez eta historiaz, ez da Orio, Hondarribia edo Urdaibairen moduko talde bat, baina Kabo eta Zierbena, aurten Donostiara, bandera aztintzeko aukera errealekin joango direla.
Alaxe da. Eta sailkapen nagusian, orain 15 puntuko tartea Urdaibai eta Hondarribiaren artean. Datua hor da, 3. Zierbena eta 4. Orio. Gaurko eguna, Hondarribiarentzat ona 3 puntuko tartea sartu dio Zierbenari, haunditu du bere errenta, 2. postu horretan Hondarribia, 3. Zierbena, 4. Orio, eta 7. Donostiarra da, Donostiako estropadari begira, Ondarrutarrek hor langa bota eta barruan ikusiko dute haien burua, baina arrantzale asko joango da, berriz ere arrain horren bila, ez da, Ibon? Asko eta asko, begira, atzetik datozen San Pedrotarrak, argi Kaikurekin, eta nik hori ikusten ditut, Ondarroa San Pedro Kaiku, eta behar badan begira. Horta Etxegoien getariarra, Etxegoien San Pedrora joan da urten, debutaria da, San Pedrotarren txopan, eta 16 puntu ditu, Amunarriz eta Carlos Ríos 9, Larrinak 8. 2 estropada falta dira, 2 estropada hoietan 3 puntu bilduta ere, Amunarriz 9 gehi 6rekin 15era joango litzateke, eta Ander Etxegoien San Pedroko patroiarentzat izango da CaixaBank saria denboraldi honetan. Ez da sari makala, Ibon? Ez da gutxia horik ere. Pasaden urtera arte, zuk ondo esan da bezala, getarian aritu zen, esperantzan arrauna handia hartuta, eta berarentzat ere, lehenbiziko urtean. San Pedrora etorri, Eskola Ligan debuta egin, eta garaipen hau lortzea, emango dio, konfidantza. Horra, Lasare, justu asko. Denak, garaipen bada. Hori da, guztientzat ona. Normalean gainera gero patroiak eskuzabal jokatzen du, bildutako diru horrekin. Bueno, denetarik izango da, baina... Denetarik ikusi da, Mikel. Irutzen zaite kuadrilla hontan. Bai, giro aldetik eta... Begira, San Pedro ikusten dugu. San Pedro gaurten ere, begira, 79 puntu. Maila nola utxu dion, 9. lekuan, Kaiku atzean utzita, eta 32 puntuko aldearekin. Ondrozo lortu duela, maila diostea. Zorionak, Aroztegi eta guztie. Bai, errastiri ere bai, demoraldi handia egin dute, Aroztegik eta Kuadrilla bai. Kortak ere, ikusirik demoraldi aurrean, ze itxura zuen Kaikuarek. Izugarrizko lana egin du. Kaikuren demoraldia horrela bukatuta beti gora eta frogak egiten da gazteekin eta kontuan hartzekoa da. Eta argi Donostia. Eta hau edanak, ostegunean, galtzeko ezerrez, eta irabazteko asko. Asko eta asko. Kaiku, San Pedro. Arraunek arte historikoa dira, bai, baina ikusi egin behar duzu gaur egun nolako kuadrilla duzun. Ze mailatakoa eta batzuk, arriskoak hartuta joango dira, neurriekin, dabar, eta, bueno, 7. txartelaren bila, nola baita esateko, ez? Hor jakin badakigu Ondarroak esate baterako, berezik ilandu duela, urte asko direla, 20 gehiago urte Ondarroak kontxan zartzen ez dena, beraz, ilusio berezi egingo du, eta hautagai garbia izango da, behar badak garbiena, Liga 8. bukatu delako. San Pedro, azken urteetan 8. segundu bakarrera, Aroztegik ere, bereziki prestatu du zerbait. Eta Kaikuk badakigu, azkeneko estropadetan gorde eta eskutatu egin duela, gainera arraulari bat treniruan sartzeko artetxek estropada jokatzeko aukera izango du, eta 3 horiei ikusten ditut nik ondo bidean leku horretarako. Eta bien bitartean, Lur Uribarren hortxe sariak biltzen, Lurrentzat ere gaurkoak asko balio du. Bere bi patroiak txandakatzen ari da, Joseba Fernandez. Atzo Eneko Bilbao izan zen, eta gaurko honetan, Lur Uribarren, Bou Bizkaia traineruaren txopan. Ez du lan erraza Josebak, Ez? Donostiari begira nik ez dakit erabakia daukan edo ez, baina behar bada. Entrenatzaile batentzat, lanik gogorrena horixe da. Mutilaren gana joan, patroiaren gana joan, eta esan, mutilak edo neska, alegia, tiratzen ari den arraulariak, beste 2 edo 3 beti geratzen dira, haien babesan, patroiaren gana joan da esan, ikeste jokatuko Donostiako bandera, bestea jokatu da. Gogorra da. Gogorra. Beti, dena ematen ari den batentzat ordezko izatea gogorra da, baina bandera handia iristen denean, egun handietan, herrian, eta horrela zaila izaten da. Nire ustez,
kumplitu du Lurrek, Badakigu da berria nola etorri zen azkeneko orduan, kuadrilara ongi egokitu, kilotan sartu eta jokatu dituen estropadetan, maila eman. Goren maila eman. Seriotasun handiz prestatu da eta... Akatsik ez. Hori da. Ardura handia da, gainera. Txapeldunaren txopan joatea eta... Eta gero hor dagoen mutil jendearekin joan egin behar da, hor errespetu ematen du sartu, eta txila bat, eta kolumna bat, eta unane bat, eta gentza bat, eta... Ibilbide handia duten eta garaipen sorta handia duten arraularia baitira bera. Arraulak gora altxatzeko agindua eta eskaintza. Hortxe da, gora arraunak, zorionak Urdaibai, asteburuko bi banderak irabazi eta etxera joango dira, eta hori ez dago edo zeinen esku, liga orekatu eta gogor honetan. Hori da. Atzo garai honetan, Hondarribiarekiko, 9 puntuko abantaila zuen, Urdaibai, pentsa, orain 6 puntu gehiago, 15 puntura ekarri du, zabaldu egin du tarte hori, eta horrek, azkeneko estropadei begira, matematikak aintzat ditzagon, kirolean, gauza asko ikusia behin baina nik uste dut Urdaibaik liga egina daukala, zeruak eta lurrak bat egiten ez badute bentzen. Eta bandera kopura ere bai, 9. bandera, eta 11. estropa. Urdaibaik irabaztakoa. Zer gertatu da? Zarautzen ez dula irabazi, Espainiko txapelketa ez, Euskadi ez, baina urtea, apartetik gorak egiten ari. Aintzat hartuta gainera, Mikel, ondoan ze talde gauzka. Hondarribia ze urte egiten ari den. Horagarria, Zierbena, Orio, orain Kabo, Igo, gainera. Bueno, hemen dugu Anton Uriarte jauna, Bermeotarren ordezkaria posaren posez. Zorionak, Anton? Eskerrik asko. Estropada ederra, gaur lan ederra egin duzue, mutilak sendo, asteburu biribila, atzo garaipena eta gaur 2. bandera. Bai, ez dago atxakirik, otorgari zogei aurrolari, da intzeu emeletxe arrolekin zau jabantzin gaur, atxota gaur. Bakatu ekan puen, emeletxe gintu. Hor, posarron biduz, ze hobi hau izan da egin. Igez be ez da itxamentik irmodu. Igez amentik egin. Bai, marka eta guzti. Bai, gaurte emeletxitze, amazortzin joa, izan portxetun da egizau, posarren, gu berbilatzuko gariz bauri. Ikurri bia, hauri. Uniko kitxura da, sartunde, kutsilue, zautko estropadan. Claro, ibezik eran larun batan, segundo, gero domengan galtzi izan zen guitzako golpe txarakatza. Baina, ostabere borala guizendak ostabere, barriroko ostabere garrarako liso perpaz. Da, egunan, jaingu izango, zen pasako da neguran Donostin. Hori beste kontu bat izango da, ez? Bai, orain eliki, praktikamente, 15 puntu, 2 bandera falta dira, zuen herrikoa eta El Corte Inglés bandera. Da, pentsau, gero horritzen berbion, erjustiziko dela romprostera. Dudari gabe, liga erabakita dago, eta orain Donostia. Bideratuta, oso bideratuta bai. Aldi hori atzea hola, eta gero horitzen bat, ondoraguz. Baina, hor gauz, 15 puntu gauz. Bueno, eta orain Donostiako bandera da helburua, zalantzari gabe, ezta? Bueno, Donostin ikusko zuen, danak entzuko dize, Hondarribia horizo, behar Zierbana, ez pentsako gamen ibasunik eta esango dela paseo bat. Hane gorrango dauzie. Hane itxosu dau, olatuta, osamar mitukoek, hamen ez da olatorek. Hori zango beste bat, ikez pasa askulakon, txuga izen hauri gallitoz da gero mondozkun golpe portala. Gu, prepata gauz. Bai, neutxako pestipe, izili indaudanak, onna arbize, horizo, Zierbana. Ez da itxitxio bat, kabo bera, gaur 3. Dana biharrian zuei susto emateko. Horrongo da, hortik urtengo da, kontxako txapelduna. Eskerrik asko, eta Euskal Herrira bidaia ondo egin da ospatu gaurko garaipena. Bai, hori biku, kamilo ospatu biku, bogaila osan da.
Eskerrik asko, ondo segi. Bueno, seguri, ala. Uriarte jauna, pozik gaurko estropada eder honen ostean, eta Sara Gandara lankidea seguruen ikaian, protagonista gehiagorekin. Zurea da hitza, Sara? Bai, hementxe. Hementxe gaude, ontzi danak nola lehorreatzen dian ikusten, baina bien bitartean, Beni Silva, kabotarren prestatzailea daukat hemen. Beni, buenos días y buena regata, ¿no? Buenos días, sí, muy buena, encantados. La verdad es que después de lo de ayer, que hicimos, bueno, ahí un poco mal, hicimos cambios también. Había que apostar, me la jugué, nos la jugamos y bueno, a intentar no jugar a esto, ¿no? Un poco, oye, pues cambios y probar hoy con toda la artillería o con casi toda. Entonces, bueno, a ver qué pasaba. ¿Quieres probar ya, podemos decir, con miras a otros objetivos como pueden ser la Concha? Claro. El objetivo es entrar en la Concha y hoy, bueno, pues ya fue el equipo ya que prácticamente al 99% será el que monte ese día. Entonces, bueno, las sensaciones son buenas, los chavales están bien, el barco corre, que no pase nada, ninguna avería y punto. Yo creo que tenemos muchas opciones y deberíamos estar ahí. Este año creo que merecemos estar ahí. Bueno, ¿qué les dices a todos estos aficionados que están aquí antes de que te me escapes y te lleve la corriente? Pues que gracias a ello, gracias, porque vamos a ver, la afición es un pilar importantísimo, es necesario, ¿no? La afición, el club, el patrocinador, pero la afición también, es importante que esté en esto que acaba de pasar ahora es importante, porque no eres profesional y la emoción es importante. Que te llegue adentro, que te toque la fibra, entonces eso es muy bonito. Ahora estos van a estar encantados aquí con este recibimiento. Yo creo que es muy importante para nosotros esto. ¿Qué mensaje lanzas a Tirán? Pues que lo siento mucho, pero bueno, no sé, yo creo que hay que seguir trabajando, tranquilos, pasar página. Hay que volver a empezar, volver a trabajar y esto es un camino de largo recorrido. Hay que seguir trabajando. Yo los animo para que sigan entrenando, trabajando y volverán a subir seguro. Gracias, disfruta y nada, que pases buen día. Vale, igualmente, gracias. Bueno, hauetxek Beni Silvaren hitzak saiatuko gara orain arraunlariekin hitz egiten, hemen protagonista ugari iritsi dira bat-batean eta batzuekin hitz egingo dugu, Mikel. Ederki, Sara, orain beste protagonista bat badugu hemen, hain zuzen David Alvarez, bera protagonista handia, azken urte hauetan Tiraneko txopan, eta orain Galiziako telebistarekin esatari lanetan baita ere. David, buenos días, por educación, mal día para Tirán, para el club de tu corazón, ¿verdad? Egunon, por educación también y muy mal día, dolido, muy dolido. Pero bueno, nos remos así y bueno, cuando se trabaja bien hay resultados y cuando las cosas no salen y bueno, estábamos un poco con el hilo, ¿no? Estos últimos años, yo no me refiero a este. Estábamos aguantando el club los remeros y claro, los remeros se van cansando y llega pues esta situación de este año que se empezó pues ya con el objetivo claro de que iba a ser la permanencia. Siempre teníamos ese objetivo, pero siempre demostrábamos que podíamos estar en mitad de tabla y tener buenas sensaciones y buenos días y dar alguna sorpresa. Y este año pues ya se perdió mucho potencial y se trabajó bien, muy contentos con el entrenador porque ha peleado mucho, él sabía lo que había y no se ha arrugado, él ha querido coger el barco y los chavales también, los veteranos de toda la vida, es darle un homenaje porque son historias del remo, pasan a ser historia y nada, 10 años dándolo todo aquí en esta liga y duele muchísimo irse, pero queda en el corazón de la gente. Por supuesto que queda en el corazón de la gente, David. Y queda vuestro trabajo, queda vuestro esfuerzo y queda vuestro nivel. Habéis peleado hasta la última regata, hasta el último minuto, ¿verdad? Sí, con 9, ¿quién diría esto? En julio que estábamos a 9 puntos de distancia de la salvación y estos chavales nunca se arrugan. No hay malas caras, siempre hay buen ambiente, siempre se puede. Y hoy también me da mucha pena porque antes de salir al agua era una regata más. Sabían de la importancia que había en el día de hoy, los nervios y ellos salen detrás
y aguantan y cogen esos segunditos, pero claro, en esos segundos meter un barco, soñamos con Ondarroa, pero es muy difícil. Aquí la gente compite y no miran nombres, esto es remo y me da mucha pena a ellos porque son los que han querido tirar de este barco y otros hemos tenido que abandonar por otras cosas y duele que no poder haber echado más mano, ¿no? Esto es así, es un grande del remo. Creo que vamos a tardar unos añitos en volver a levantarnos. Necesitamos reestructuración, empezar de cero, convencer a los chavales a que el remo merece la pena y convencer a instituciones y esto de que esto es un espectáculo y que la Escola de Liga necesita gallegos porque damos espectáculo, somos buena gente. Cabo está haciendo un espectáculo también de temporada, darle enhorabuena, suerte para lo que viene ahora y nada, levantarse y ver el vídeo estos años atrás y quedaros con los buenos momentos, os habéis ganado el respeto de toda la familia del remo y eso ahí quedará, es una bandera muy importante que hay que poner en consideración. Muchísimas gracias y mucho ánimo, David, para ti y para todos los amigos del Club de Tirán y para todo el pueblo de Tirán y para Moaña en su conjunto. A ver qué pasa ahora en el playoff. Y vosotros también muchas gracias por el trato a todos los clubs y la prensa, todo nos han tratado muy bien todos estos años, no hay queja ninguna, nos hemos sentido como en casa en el País Vasco y nada, esperemos volver y volver más fuerte todavía. Por supuesto que sí. Muchas gracias, David. A seguir con esa sonrisa, ánimo. Eso siempre. Bagoaz ba, Sara Gandara lankidearen gana. Aurrera, Sara. Gonzalo Carrion, daukat hemen, Hondarribia, egunon. Berdin, egunon. Atzokoarekin alderatuta, gaurko estropada hobeto joan da, ez? Bai, atzo sensazio txarrekin gelditu ginen, nire uste eskalea zigu lagundu gure lan horri maitza hon bat lortzea, eta gaur adibidez hasieratik gozatu arraunia, eta nire ustez burukan ibili geha. Igual xer barrungo kale horiek bueltarako hobiak zian, baina gu ere egindako lanekin oso guztan. Gure eguneko eman dugu, eta bira, hor gaude, buruka horretan egon gera, hurbil, eta urrun aldi berean, baina ahola bukatzeko beste pauso hau ligan, posik egoteko moduan. Kameratik kanpo esan didazu oso borrokatua izan dela gaurko estropada hau. Ne ustez oso borrokatua, hirugarren xeagoga arte nahiko paren juten ginen, eta hor ne ustez lehenengo xeagogako irtera horretan igual ez, baino pixka largo erdi hortan juten ziren, eta gero hirugarren xeagoga hortan arrankadan jun zaigu 3 segundo horiek, eta gero ezin remontatu mantendu dugu, kanpo guztia zeharkatu dugu eta metro asko inditugu. Ezin dugu gehi eskatu, juten ginenan bestaletikan, beraien parian ez, eta ne ustez burruka polita izan dugu, guk ere guztua gelditu geha. Eta sailkapen nagusiari begira zierbena zeuen atzetik dagoen zierbena horri, beste puntutxu batzuk sartu dizkiozu, ez? Atzo pena gelditu ginen, burruka hortatik erabat kanpo gelditzea liga horren burrukan, eta bera, guaina 5 puntu dire, baina ne ustez liga horra geldituko da. Lehenengo misi bukatuko Bermeo, saiatuko gara gu bigarren izatea, eta xerroan ne ustez 3. ere izango dela. Ne ustez gaur zen kotxka egiteko moduan, bestela gainen etorriko zitzaigun, eta mira, beste burruka hori bai irabazi egu. Guain gozatzea, guain bidaia hontan pentsatzea eskantzatzea, eta behartikan aurrea ostegunea behiraka. Bota mezu bat Irango arraun elkarteari. Hor burruka egon da, ezin da esan zein merezi duen zein ez, liga batean bukatze duzu merezi duen lekua. Zoritxarrez batira izan da urten, edo zoritxarrez alzen San Juan izatea. Ez da esan behar zein, norberak lortzen du behar duen postu hori, liga batean bai aurrea bai atzea beti ematen dizu eta kentzen dizun. Ustez, pena hartzen duzu, Tiran urte askotan egon delako, baina jetxe eskero San Juan ere pena hartuko genuen. Ustez, bile merezi dute liga hontan egon, baina eske beste 12 taldeak ere merezi dute. Ni ustez, ligako aurtako dire, daude garaiek, daude herrien gelditzen dira eta daude gailtzaiek. Aurten Tirani tokatu zaio eta beste indarrak hartzen duten eta bueltatzen dira eteka ere. Eskerrik asko, gozatu eta ondo bueltatu etxera, Bale, mi eskerrenei. Hau etxe Gonzalo Carrion, Hondarribiko arraunlariaren hitzak, eta saiatuko naiz orain, Hondarribitarrak ez ezik, Urdaibaiko arraunlariak hartzen, hortze lehorreratzen ari baitira, Mikel. Laster arte.
Ederki ba, Sara Gandarak Bermeoko beste protagonista batekaren edigu, eta bien bitartean Ibon Gaztañazpi errepasotxo bat emango diogu, gaurko jardunaldiari tentsio handiko momentua, Gontzalo Carrionek oso ondo adierazi du, biek merezi zuten hemen jarraitzea, baina liga hau, honenen liga da, oso lehiakorra da, eta aurrez David Alvarez Tirangoen patroi handia izandakoak, eta orain Galiziako telebistan esateri jarruten denak, garbi esan digu, kluba poliki-poliki gesten ari zen, indarra galtzen ari ginen, maila hontan ezin zara indartsu agertu kontesto hori aldatzen espada, ez? Hau elitea da, goi mailako kirola da hau, eta Davidek ondo esan da bezala, azken urteetan, tiran, hortxe, aria, bai, puskatzear zegoen, eta horten eten da, azken urteetan, berak esan du, gauza asko gertatu dira, arazoak asko izan ditu kluak, eta gero arazo horiek guztiak azkenean trenerura, hortxe islatzen dira, eta alde horretatik, tiran, haundi bada, arraun, ez Galiziko arraunaren, Tostako arraunaren kulu handi bat. Arraunketako kulu handi bat tiran, eta oran, Beni Silbak esan duen bezala, bidea luzea da, ez da bukatzen. Berriro ere, lanean hasi eta fruituak etorriko dira. San Juanen inguruan, lehenbizi zorionak, gaur aste oso gogorrak izan direlako, eta iruditzen zait, gaur atxeden hartzeko dutela eguna dutela. Hasiko dira, playoffa begiratzen eta playoffa prestatzen. Playoff oso gogorra dator. Playoff beldurgarri gogorra dator. San Juanen alde, aztertuko dugulasei, baina aste gogorrak izan dira, eta lehiatzen, ohitu egin dira, eta presio asko Bizkargainan eramaten ohituta daude. Ea zer gertatzen den, baina San Juanek abisu hartu beharko luke, Tirani ze pasatzaion, bere garaian hori ze pasatzaion, klua handiei ere, alakoa gertatzen zaizkie, inguruan gauzak ondo ez daudenean, eta orain jarraitu egin behar dute bi horiek. Osondo, Sara, azken protagonista baten bilagoaz kai aldera, aurrera. Hementxe gaude, Joseba Fernandezekin, eta berak oraintxe bertan esan berri duenez, eta esan beharrik ez dago, aste bukaera borobila izan da, zeuentzat. Bai, ematen du Galiziko urak guretzako onuragarriak diala. Zeren lau estropada jokatuta Galizian, lau garaipen, eta, bueno, ezin posago, ez? Borrokatua izan da oso gaurko estropada, Bai, espero genuna ere, ez? Estropa ere mua iruditzen nahiko berdintxoa zegoela, ikusi dutela alineazioak eta tankera hori hartzen nion, hasieratik, eta, bueno, gugur estropa egitea atera gera. Hor, hasieran bagenekin pelotoian jo ginela, eta zeiatu izan dira, pixkat, estropada aurrera joan ala, hori, enrendimendua mantentzen, eta, bueno, pixkanaka aldia hartzen joan geha, eta azkeneko luzean, eskapo indeu, eta, beste garaipen bat. Zailkapen nagusia bideratuta erabat, eta orain, suposatzen dut danak egongo zaretela, ez da, ostegunean pentsatzen. Bai, nahi noski, osteguneko estropada oso arriskutsua izaten da, konfiantza saltzen dana gero ordaintzen du, eta alde hortatik dena prestatuta, lotuta, eta determinazio osoarekin joan behar geha, estropada on bat egitera, sartzeko, ze bestela aldeak oso txikiak izaten dira, eta edozein deskuidon kanpoan izaten zea, orduan, hori ostegun izango da, orain disfrutatzera. Joseba, azkena, Tiran, zer esango diozu, Tirango arraun elkarteko arraunlari eta familia guztiari? Uste dute ohitu ingeala, ez? Ona etortzen eta Tiranera joaten, eta bateatzean bakarra da, laster arte eta laster bueltatzea, ez? Gustora etortzen gara moainara, batzuk iritzi onagoa, beste batzuk txarragoa moainoko estropare mutaz, baina uste dute ligak eraguzti diguna da, Galizia etortzen ganean disfrutatzen deula baita ere, ez? Eta giroa eta egoera espeziala handik etorrita izan da ere oso gustora izaten diala, eta espero dezagun Tiran laster berriro ere tekaligan izatea. Eskerrik asko Joseba Fernandez, ondo bueltatu, zorionak, eta ostegunera arte. Ostegunen ikusiko gara. Sorte hon. Eskerrik asko. Bueno, hauetxek Joseba Fernandez, Urdaibaiko prestatzailearen hitzak, hemen
ez da inor gelditzen, baina hor goian bai, eta ez dakit protagonista gehiagorekin hitz egiteko denbora izango dudan, zuk esango didazu Mikel, eta bestela, gaur eguna eta teleberri albistegitarako. Hori da, besterik ez hemendik, giro ezin hobea, eta, bueno, pena, Tirango Arraun elkartearentzat, baina bizitza horrelakoa da. Halaxe da, Laster izango ditugu, onenen artean. Urte betean espada, 2-3 urte barru. Seguru baietz. Bueno, Ibon, bagoaz, esan dugu, playoff mamitxo datorrela, Donostiako bandera ere zoragarria dator, ostegunean 5:00 hitzordua, emakume eta gizonentzat, emakumeetan ere oso orekatua datorrelako aurtengo Donostiako bandera, ikusmin haundia dago eta saiatuko gara, geu ere emanaldi txukun batzuk egiten, handi. Antxe izango gara, arrande moraldiak orduntxe joko du goia, azte honetan izango da, nahikoa zer esan, eta ostegunetik aurrera, buru belarri Donostiako banderan. Ederki bon, mila esker, eta zuei ere bai, eskerrik asko gurekin izateagatik, agur bero bat Galiziatik, eta beti bezala, gora traineru estropadek.